Arratsalde guztioi, Kantabrian gara gaurko honetan, Nojako hondartzak dira gaur hemen herriak plazaratu nahi duena eta agertarazi nahi duena, eta estropada berezia, zalantzarik gabe 3. edizioa, baina lehenengoa aspaldi jokatutakoa, gora beratxua izan zen, iaz berriro beste estropada eremuan, Ris hondartza da hemen, aipagarriena, Trengaldin ere bai, hemen hurbilen ikusten duzuena, eta jaun Andreok, gaur nobedadeak, estropada atarian, gora berak balizak ipintzerako garaian, Euskadiko txapelketa lenguan ikusi zen duten lekition, itxasoa ez zegoela ez txantxetarako, atzo eta gaur goizean hemen okerrago ere izan dugu itxasoa, eta orain irtera eta helmugako balizak txukun dituzte, kokatuta ongi, baina kanpokaldean lehenengoarekin da bigarrengoarekin arazoak izan dituzte, eta arazo horiek orain artean ezin izan dituzte konpondu. Egia esan, 4ekin izan dituzte arazoak kanpoan, 2 egokitu dituzte, zuzendu dituzte, baina beste 2 ez. Eta horren eraginez, emakumeen estropada, Euskotren Ligako estropada, erlojupeko formatoan jokatuko da gaurko honetan, eta horrela beste 15-20 minututan saiatuko dira estropada eremuko baliza guztiak behar bezala kokatzen, gizonezkoena gero aurrez pentsatuta zegoen bezala jokatu alizateko. Baina oraindikan gizonezkoak nola arituko diren ez dago erabakita. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita, zuri ere, Mikel. Penagarria da, beti bada zerbait itxaso zabalean estropada direnean, da itxasoa pixkaten hasten denean eta bar, gora berak eta momentuz irterakoak bai egoki, baina hor kanpokalde horretan baldintza kaskarragoak ere bai, eta zoritxarrez garaiz ez dira heldu konponketa guztiak. Hori da, Miguel, penagarria eta gu gara lehenbizikok patxara mantendu behar dugunak eta amorragarria ere bai, gaur lantzagiroa harrigarria baitago, jonden asteazkenean Euskadiko txapelketa antologiko bat ikustetik gatoz, eta gaur alakorik ez dakit, baina lantzagiroa aparta dago, gaur bezalako kasuak duela, urte zenbait urterate askotan gertatzen diren, nik uste dut azken urteetan aurrera pausoak eman direla balizajean, baina oraindik alakoak tarteka gertatzen dira, eta penagarria da lehenbiziko gauza estropada honak ikusteko, balizak eta estropada eremu txukun bat behar baita. Badiru dizuk esan da bezala emakumezkoak erlojupekoan joango direla, ea gizonak, ni nahiko mesfideatinago, ea zer gertatzen den. Ea ba, eta emakumea berehala izango ditugu lanean, ea zer dioen Saragandara lankideak pentsatzen du, tentsio handia izango dela, gainera, esan behar dugu, sosketa, ez dutela egin oiden bezala ordu terdi lehenago, baizik eta azken momentura arte denbora irabazi nahian posterdietara atzeratu dute, eta orain sosketaren beharrik ez dago emakumeentzat, zelkapenaren arabera joango dira. Lehenengo Zorillo, gero Ibaika, jarraian San Juan eta azkenik Zumaia. Pentsatzen dut zara tentsio handi xamarra izango zela kluetako ordezkarien artean, arratsaldeon. Baita zuri ere Mikel Ibon eta ikusentzuleak tentsioa, nervioso ikusi ditugu ordezkariak eta presidenteak, batez ere minutu bateko tartean aterako direla traineruak eta batzuek uste dute neskei ez diela denborarik emango trainerua behar bezala prestatzeko. Edo nola ere, natura horrelakoa da eta baldintzak horrela egokitu dira gaurko honetan eta horrekin konformatu beharko dira. Edo nolare esan bezala bai urduri ikusi ditugu hemen ordezkariak eta presidenteak. Giroa bikaina da, ikusten ari zareten bezala hemen Nojan, hondartza giroa nagusi, jaso egin du eguraldiak azkenean, eta estropadan zehar beti bezala ordezkariekin hitz egiteko abaguna izango dugu. Kae bat ligako estropada ere jokatu dago izan Zumaian, eta bertan Getaria nagusitu da, Getariak agintzen segitzen du sailkapen nagusian, eta arratsaldeko posterdietan ere KE2 ligako estropada puntuagarria jokatuko da bertan, beraz, bertan gertatzen dela, hementxe kontatuko dizuegu Mikel. Ederki bazara, gogoratu ingo dugu lehenik eta bingo, Euskotren Liga nola dagoen, Zumaiak 14 puntu ditu, San Juanek ere 14, eta bi arraun elkarte hauek, Euskotren Ligako orain arteko 4 estropada oie kontuan hartuta nagusitasun handia. Klubakoitzak 2 bandera irabazi ditu, eta esan bezala 14 puntu. Ibaikak 7 ditu, eta Oriok 5 orduzue zelkapena, eta gogoratu gaurkoa dela liga honetako, Euskotren Ligari dagokion, 5. estropada orain artean, Pasaian, Lakaixa bandera jokatu zen San Pedro, Portuan, Euskolabel bandera Donostian, gero Orion, Portugaleten, eta gaurkoa Nojan, bihar Getxon, eta abuztuan izango dira azken biak,
Zarautzen, 15 eta 16. Eta emozioa badago Ibon, eta zabalik, gainera liga, 4 estropada falta dira, eta ez dugu ikusten garbi zein izango den hemen garailea. Ez da gutxia hori gere, batetik zabalik, San Juan eta Zumaia oso berdinduta daudelako, eta bestetik, Mikel Euskadiko txapelketan ikusi bezala, giroa mugitzen denean eta gaur-gaurkoz, nola Ibaika ala Orio, hortartean sartzeko moduko kuadrilak direlako, eta itxasoa pixka mugituta, kale txar batetik eta bar, nik uste dut, teoreka hori, une batetik bestera puskatu daitekeela. Ikusi dituzu zaleak, aizetxu ere badugu, eta momentuan markatzen duena, 10 kilometrokoa, eta ipar ekialdetik, batzutan ekialdetik gehiago, orain bezala. Erne, hori jo pronto da eta irterarako. Bandera, gorria, hortxe du epaileak. Bai! Handira hori jotarra. Esan bezala, erlojupeko lana eta bien bitartean, baliz kontuekin lanean ari diren marinel eta teknikariak, eta ake lanean, ea gai diren ondorengo minutu hauetan gauzak zuzentzeko ala nahi genuke. Neskentzat ez da zuzenketak egiteko demorarik izan, baina ea ba. Hemen hori jotarrak, Claudio Etxeberria, prestatzaile eta Nade eta Agirre gaur patroi lanetan, eta hortxe ditugu txiki ontzian. Morales gainezka, Mikel, pasaren azte azkenean Euskadiko txapelketan zilarra lortuta, oiko kuadrilari edo bizkarrezorari, eutxidio kuadrilak, eta dagoeneko prest, Ibaika. Eta esan dezagun, hemen, barruan, honen momentu pixka dela, baina han kanpoan, arraunerako eta trapail giroa dagoela. Ibaika, hortxe da. Hasi da lanean. Ibar luzea prestatzaile. Eta Madalen ontzian aldaketak bai, eta gaur patroi lanetan Naroa Galdos. Aia Lauri Belarrearen leku hartu du, Galdosek. Txapelketan, laugarren lekuan zelkatu ziren, Ibaikarrak, eta ea gaurkoan zer erakusten duten. Iaz, nabarmen, beti gora etorri ziren, ea horten dagoeneko uztaila ere gaur santitio eguna da. Badoa eta ea mendik aurrera, zer erakusten duten, errenteriarrek. Eta hemen egungo txapelduna, San Juan. Hortxe dira. Eta egia zen aurreko estropadan, Lekeition Euskadiko txapelketan sufritu zuten, galanki gainera, laugarren kaletik, gaur denakoaz, laugarren kaletik. Horixe izan delako, lehen momentuan ongi prestatua zegoena, eta gero baita ere itxasbera orantxe seiretan, eta ondo gehiago ere baian, eta hori erabaki dute lehiak eta batzorrek. Hori da, azte azkenean Euskadiko txapelketan arazo ikeragarriak izan dituzten laugarren kale hartatik, baina ez dezagun azte buru oso ona egitetik datotzela. Orion erlojupeko irabazi egin zuten, eta nik uste dut igandean ere, Portugaleten estropada oso ona egin zutela. Ziagoan, pekatu egin zuten, baina iruditzen zait, azkeneko 15 aldian Etxaberen kuadrilak gorakada eman duela. Hasierako txampa ona, Orioren kronoak eta Ibaikarenak hobetzen ari dira. Orio baino segundu bat bizkorrago San Juan eta Ibaika baino bi hiru bizkorrago. Hasiera horretan. Eta hemen Zumaia, badoa Zumaiarak ere. Biluze, Ziaboga bat, eta erlojupeko lanean emakume. Pare, baina horri ikusi da, irteran lehenbiziko palatan da, nola da bilen. Aurreko koazta hori, saltoka, gaur, leunaldiak eta baina pare, ez zaitu ditzen, topatuko duten. Girua oso aproposa, arraunerako. Eta Itxaso Aramendi arraunlariaren hitzak ere prest ditugu, eta aurkezpenaren ostean, berehala, ekarriko dugu hori ere pantailetara. Zumaia orain San Juanen kronoa markatzen ari da, Orio baino pare bat bizkorrago, Ibaika baino 3 azkarrago, eta Zumaiaren irteera ere ona. Ea ba, Itxaso Aramendi arraunlariaren
azalpen horiek pantailan jartzen ditu. Bai, ondo, horrek animo asko mantzigo, nahiko estua izan zen bukaerako, bastante estutu zigulako hori jo, baina, behintzat, trapo etxara man genuen horrek indarra asko mandigo. Bai, hor gabiltze, danak oso estu da, egila zen Euskotren Liga, horrek baitare politxo egiteu, baina, barrun junda, hoxe, estu, bai, ondo, kusin behar gukin gaude, dana ematea. Ez dira estropa asko Euskotren Ligane, lau geratzen zaizkigu, eta, ezin da, kale ezin da, a ber, bai. Argi dago bai, utxak beti dira, gero zelkapenari begira erabaki horrak, baina estropada gutxi falta direnean, utxoiek larriagoak izaten dira. Eta hor kanpokaldean mugimendu handi xamarra dago, Ibon. Handia. Rapailatxoa. Inor pentsatze begira, aurreak, treneru haune batetik bestera, ze kolpe biziak ematen dituen, horrek esan nahi du. Itxaso handi zauritako ez, baina oso bihurria arraunerako, eta hau izaten da, poparerako giro, lantzagiroa, barruraka eta asmatu ezkero, estropada bikaina ikusteko moduko. Oriotarrak, pestainarekin. Eta horki izango dira balizan, San Juan eta Zumaia parean, tarteka GPS-ak adierazten digu segundutxo bat, San Juan darren alde, eta hementxe dira Oriotarrak, konparaketan, Orio eta Ibaikaren artean ere Oriotarrak lau bizkorrago, eta favorito handiak oso parekaturik San Juan eta Zumaia eta San Juan. Iñaki Arostegi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Sekulako bukaera ikusi genuen Euskadiko txapelketan, gaur maila hori erakustera etortzat. Bai, a ber, oain badirudi San Juan oso fuerte atera dela, eta usten dut GPS-en ara 5 segundu atatzen zizkigula guri, Zumaia bigarren, hirugarren, ikusiko dugu hain usten dut barruraka poparen etortzeko olatu polita daudela, eta hor pixka bat eragina izango du, olatu horiekin zenek asmatzen duen. Erlojupekoan jokatu behar izan da gaurkoa. Bai, irudi kanpoko baliza moituta daudela, ez dekik goaindik mutilekin ere nola jokatuko den, eta, pazientzia ukidoko dugu. Sorterik onena, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ibaika dator, Oriotarren denbora 5:50 eta 6 segundu gehiago erabiltzen momentuz Ibaika, 5-6. Hor, une batean, Ibaikaren trenerua eskutatzen ikusi dugu, eta Orioko estriborrankeko ere arrauna kostaura pasatzen, eta hor lan handia dago. Ez dago, asteazkenean zegoen bezalako aizerik, ufada txikiagoa dira, baina itxaso aldetik dago oso mugitu. Momentu honetan 11-12 kilometroko abiadura du aizeak. Ara, golpe hor. Hori da begira, ezin espaldian egin. Aurrekoa ezinean. Claro. Zeinen garri ikusten, sartu eta itxasoak, olatuak, berak bota egiten du, berak atera egiten du. 5:55 Ibaikarentzat. Lan erditan harturiko denbora. Naroa galdoz, hainbestean moldatu da, arraunlarien laguntzarekin. Aurrekoak arazoak izan da gero. Bai, ni iruditzen zait, ia espaldeatu gabe egindako ziago gehizateko, hor nomaiteko eman dutela. Gaur, Miguel, barruraka pixkat asmatuta, aberi egiteko moduko da. Hortxe erabakiko da, Joan, Zumaia eta San Juan eta Zumaia, segundo bateko tartean doaz. Argitzagoak, San Juan, oso ondo San Juan. 5:52. Baialen arrazola, horrek alari lanetan, eskarmentu handiko emakumea. Oso ondo heldu dira. Sabino Txabeguren, arratsaldeo. Arratsaldeo. Bueno, Ibaika, oraintxe ikusi dugu San Juan darren aurretik zehago gamanaz, denbora, gehiago galduta. Urten dara magun bezala, beti bezala lehenengo luzea, atzetik. Ea kapatzakean bueltan hobetu egiteko eta puestuen bat erreatzeko. Iaz, gizonezkoen proban, estropadaren honek zer esan eman zuen, gaur ere batez ere nesken proban, ez da? Bai, zeren neskena lau kaletatzen, eta azkenean erregon kontraren nintzen bar dugu. Baina, hola ez dago beste erremiorik, enten kaliak aski daude, egin behar dara ingo dugu. Ikusgarritasun gutxiago, agian. Dudik gabe, jendeak galtzen du ikuskizuna. Gutzako nahi gu ere lau kaleta, baina, jendeantzako kaltia bai. Sorterik onena. Karika. Horti joan da, azerre patroia, 5:53. Hala ere tartea txikia da.
Eta oraindikan, gizonezkoen lehiari begira, ez dago garbi. Erlojupeko estropada izango den, edo eta lerrokatuta egingo ote duten. Eta albiste hon bat bai, kanpokaldeko bigarren kalea prest dagoela. Beraz, lehenengoa bakarrik falta da, baliza txuria, beste hirurak egokik jarria dituztela. Eta, ea ba, 7-10 minututan. Ze egonesina baita ere, kirolarientzat eta estropada atarian horrelako jakimina eta horrelako tentsioa eta horrelako zalantza sorta. Hori da, Mikel, da beste kontu bat, oraindik kale zozketa ez dute egin, eta normalean, traineruek beroketa egiten dute, gero, arraun egitea egokitu zaien kalearen aldetik. San Juan eta Zumaia hor borrokan, aurtengo denboraldi osoan bezala, Xabier Arraraz, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Atzetik segundu batera, Bai, eziagogan hortxe sartu geha pixkata horreiztik, eta egia da linbizeko luzean aurretik joan gehala, luze guztia, eta guain hartu indigute, binen, bueno, a ber, guriak parean ondo etortzen dira, eta esperantza ez dugu galdu behar. Bizkat, tentsioa bazegoen hasi horretik, erlojupeko eran jokatu hartzelako, minutu bateko tartean ziren denborarik emango ateatzeko, azkenan, bueno, moldatu dira, Bai, pena bada, ez, olako estropara eremu batean, linean jokatzeko itxaso zabalean, eta kontrareloja egin beharra, ez, pena da, baina, bueno, hau izan aukera bakarra zeona, eta, bueno, hola jokatu beharra da. Guk aldan estropara xumena egin nahi dugu, eta, bueno, haber eskaintzen diogun Jose Angeli, merezi duta gaurkoan bandera berari eskaintzea. Aia ba, horrela den, eskerrik asko. Eskerrik asko zuai. Arantxe etorri da, Juan Mari Lujambio bera ere, eta familiaren izenean arraun munduari eskerrak emateko eskatu digu, eta gusto osoz noski, bere mezu hori plazaratu nahi dugu, Lujambiotarren eskerrona arraun munduari, egun hauetan azaldutako dolumina gaitik, Jose Angel handia joan eta gero. Mira, hori otarrak olatuan sartuko dira. Oso bukera polita, hori otarrak. Hor dira ba. Egi eskatzen du, segi, nabetek eta 11 eta 14 hori horrentzat. Eta bien bitartean, Zumaia eta San Juan pare-parea. Aurretik ibili da Zumaia, orain San Juan, erlojupeko lana eta benetan gogorra izango da hori. Eta Miguel, pasaden azkenean bezala, bukaerara arte, jode izatela, hemen ez eta jakiten olatua noiz etorriko da. Hori da. 11 eta 15 horiok markaturiko erreferentzia. Eta geut estropadere moa ikusita, garbi antzematen dugu San Juanek zenbat jandion ibaikari. Keragarri jandio, minutu da beti gora, bai. Ondo dator orain. Orain txolatuan San Juan, begira solatu San Juanek. Oso ondo dator. Haze olatu hartu du San Juanek. Eta San Juan orain, olatuari esker, Zumaia baino, 3 segundu bizkorrago. Baina, urrengo olatu eguan, Zumaiaren zati izango da. Lantza giroa berriro izango dugu, aparteko popare giroa dago. Orain Ibaikak, aukera balia dezake olatuan sartzeko. San Juan Zumaia baino, 4 bizkorrago. Orantxe du aukera, del modeu nontziak. Eta bien bitartean, azken txampan, handiekin, Ibaika. Denbora asko balduta Ibaika. Adale ontzia. Gira horiok 11 eta 14 gure pantailan, beste pantailan 11 eta 15 agertzen zaigu. Eta oso goitik Ibaika. Hor da San Juan, Ibaikari 11 eta 40koa, 12 eunenekin, hori da hartutakoa. Horiok baino 25 gehiago, 10 eta 49 San Juanen denbora. Eta San Juan, Zumaia baino, 3 segundu bizkorrago orain arteko referentzia. Jakingo dute, jadanik hori, eta ez dutu beharrean dira. Hori xari zen nagore izaten. Segundo bat nekezago datozela. Eta orain, olatua, horretzeko dikera garrizko olatua ikusten dira. Ez dakit olatu aldira orain txezote duten. Hor dira ba. San Juanen denbora, konparaketan, 3 segundu bizkorrago. Orain zuluan luz egin behar dute, Olatu bat geldituko zailo egon. Bat, ondo hartu behar dute hori. Atzeko hau. Arekin barruan joan alizateko. Hor dato. Orain txolatu aldia.
Bueno. Hamar eta berrogeita emeretzi. Araba. Eunenekoek eta bideo finishak erabakiko du hori. Azerre Nagore eta estira baurruti bilibon. Ez, bita 3 segundu atzetik bai, baina azkeneko olatu horrekin, gainera etorri eta banderarik atera ezin. Bueno, kirolak hause du. Horrelako bi aurpegi ditu. Gaur irabazi eta hurrengoan Petralaldi galanta. Momentu San Juanentzat erreferentziarik onena 10, 59-0-2, Zumaiak 10, 59-12, 50 eunen, beraz ona da eta ofiziala da. San Juan Zumaia baino segundu erdi bat bizkorrago, Orio 16ra, Ibaika 50 Luis Bari goiko etxeamen daukagu jo eta fuego telefonarekin, beno, euneneko aldeagatik epena. Pena hor gina bat induta antxe galdu du estropa, baina bueno, hori hau itxasua da eta hola izaten den gauza be. Errojupekoan jokatu barri zen da gaurkoa gainera, arazoak arazo, eta badirudi, biharko estropada Zumaian entzat izango dela, gauzak nola joan diren ikusita. Bueno, hori bihar ikusiko du, baina guk ala nahi du, baina bihar ikusiko da berse pasatzen da. Gaur ikusi dugu San Juanek buelta derra induela, olatuak aprobetxatuz, Zumaiak ere bai batez ere azken txamba horretan, baina ez da nahikoa izan eta osoro ontxe bertan ikusi berdi dugu ez pixkata zerre ere. Horre gina hartan galdu dugu asko, galdu dugu dana, nik uste estropan jundola. Gina hartan, alare nahiko ahontatu du, gainen izan geha, baina buka eran bat. Bueno, sortere on biharko. Eskerrik asko. Hor da, San Juan darren posa, nola aldatzen diren gauzak. Azte azkenean lekeition lur jota, kale zozketarekin kolpe hartuta, laugarren, eta begira gaur. Etxa bebera hor urbilduta neskak animatzen, ez da? Ez dago arantza ateratzeko alako botigarik, eta beste kontu bat ere ipatu nahi nuke. Pasaden igandean, ziagoa kaskarra San Juanena zan genuen, nire iruditzen zait, gaur, Zumaiarrek, balizan, ez dutela, asmatu edo olatu aldia ere orduntxe etorri zaie, eta ikeragarri zabaletik eman dute buelta, eta beste keina horrekin batera, horrek ere asko zigurtu ditu Nagore Osororen emakumeak. San Juan darrak beraz gaur garaile eta zelkapen nagusian lidertzan orain. 18 puntu San Juanek, 3 bandera, Zumaiak 17 eta 2 garaipen, Ibaikak 8 puntu eta Oriok 7. Xabier Arras, zorionak. Eskarrik asko. Euskadiko txapelketako arantza aterata? Bueno, arantza aterata, destropara denak desberdina dira, dinon gaur erakutsi dugu ondo moldatzen gara itxasuan, baldintza berdinekin, hortxe gaude. Oso burrukatu izan du, polita, baina hortxe gaude. Egia da guretzako posgarria, esan dizudan bezala, olako estropara bat, eta hainbeste ezagutzen zuen Jose Angelentzako, txarrez utzi gaituena, bereari eskaintzea, zoragarri postekoa da guri, eta herri guztiari, gaur jaietan gaude, eta badakite denak ikusten nahi direla, eta posgarria da denentzako gaurko garaipen hau. Zuk esan dozu, oso estu joan da gaurko estropada beste behin ere, bueltako luzean ikusi dugu San Juanek ederki aprobetxatu dituela olatuak. Bai, egia da olatu gainean oso ondetorria. Zumaiak trabeska egin du, nik uste hortan ere bai aprobetxe egiten da, baina burruka hor dago, itxaso eremua hor denentzako hola da, baina erakutsi dugu olatu gainean ondo gatozela eta estropara politen dugu. Zorionak eta gozatu gaurko garaipenaz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zorionak San Juan darrei eta orantxe albistea epaimaitik datorkigu eta ez da guk entzun nahi genuena. Gizonezkoena ere erlojupeko formatuan jokatuko da eta denak laugarren kaletik emakumeak bezala. Azken momentura arte saiatu dira, baina kanpoko lehen balizarekin ezin izan dute garaiz amaitu egin beharreko zuzenketa lan hori, Ibon, eta gizonak ere denak erlojupeko lanean. Lastima eta ez txikia, Mikel, eta batez ere, estropalarientzat, baina ikusleentzat eta arraunzalentzat. Gaur giroa, espeziala aparteko hau zegoen, berriz ere izango dut popareko estropada ikusteko, zer egingo digu. Azkenean, erlojupekoa eta zer ikusten dugun. Puntu garrantzitsuak, ligaren izen ona ere bai, eta lehiaketa batzordekoak pixka bat triste ikusi ditugu, eta itxaso zabalera etorri, eta estropada toki interesgarri bat, gaur naturak emandako baldintzekin,
bai olatuei dagokienez, baita ere haizearen eragina kontuan hartuta, eta halako ilusioarekin estropada eremuaren itxura ikusita, eta gogoan genuela oraindik Euskadiko txapelketan izandako gozatu hori lekeition eta hau kolpe bada, baina aparteko giro txartxarrik ere ez, balizak eta jartzeko, makinatxo bat aldiz hau baino kaskarragoarekin jarri dituzte, baina, bueno. Ez dute asmatu baga. Nesken beste dato bat, nesken estropadari dagokionez, 10,3ko bataz besteko indarra izan du, haizeak kilometroetan, noski. Eta ekialdekoa nagusitu da. Eta hortxe dira, San Juan Darrak, bandera hartzera eta hor direla lidertzan. Hau burruka, Ibon. Bueno, apuntu batean. San Juan eta Zumaiaren artean. San Juanek 18, Zumaiak 17, erlojupekoa normalean gauzak ez dutu egiten dira eta pentsa, gaur itxaso zabalean, bi ontzi hauek, segundu erdien, nola sartu diren, eta alkarri kolpeka da biltza, batek eman eta beste agertu. Aurreko astean gertatutakoa Ambilanpe jardunaldian eta orduan Euskotren bandera izan zen emakumentza jokoan, eta gaurkoa lidertza eta bandera. Orduan Euskotren bandera eta ligako lidertza Zumaiarrentzat izan zen. Eta gaur ordea azkenian gauzak horrela joan dira eta San Juan lidertza. Horra pozarren nola dauden, San Juan Darrak. Eta hiru estropada faltan, honek ez da berdina, holako garaipenak urte hasieran edo gauza berdinuta duen, bukaera helduala gaur bezalako garaipenek nik uste dut beste garrantzia bat hartzen dutela. Bueno, bihar getxo eta gero tartetxo baten ostean, Zarautz izango da erabaki horra, Euskotren Liga noruntz joango den erabakitzeko. Gipuzkoar bat izango dela garaile garbi dago, baina Zumaia edota San Juan. San Juanek irabazi zuen 2014 urtean iaz, aurreko biak Zumaiak, 2012an da 2013an. Lehenengoa, 2009an Galiziak, 2010an Gipuzkoak, orduan selekzioka zen eta Galiziarekin tirabiratxoa eta horri izan zen polemika, eta 2011 urtean Getaria Tolosa, biak elkarlanean. Eta hauxe da beraz, emakumeen lehiak ekarri diguna, erlojupeko estropadaren ostean, orain gora raunak, zorionak San Juango emakumeei, baita ere herri osoari noski, klubeko ardura dunei, eta Juan Mari Etxabe prestatzaileari. Zorionak batelerei, iragarkientzat, babesleentzat tartetxo bat, eta berehala Jaun Andreok orain omenaldiaren garaia ere bai, Jose Angel Lujanbioren omenez arraunak gora, eta irudi hau ere eskaini nahi dizuegu. Garaileak jaso ditu arraunak, eta orain uretan diren traineru gehienak mezua hartu eta entzun dutenak behintzat. Arraunak goian dituztela, lankideok irudi hau eskaintzerik badugun, begira, hortxe, zierbenakoak eta traineru gehienak. Batzuk oraindik estropada eremuan ari dira, berotze lanak eta egiten, eta ez da erresa, dana batera hemen izatea, baina Jose Angel Lujanbio haundiaren omenez minutuko isilunea, eta guk ere bat egingo dugu omenaldiarek. Txalo sorta orain, eta lehen aipatu bezala, familiaren partez, eta Juan Mari Lujanbio semeak esan da, eskerrik onena, arraunzale guztiei, egun hauetan izandako jarreragatik eta azaldutako doluminak. Tartetxo bat orain iragarkientzat, eta berehala Jaun Andreok San Miguel Ligako estropada hemen Nojan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Nojan gara, Nojako hondartzak bandera jokoan, begira zaleak hemen paseo ederra dago, hondartza batetik bestera joateko. Noja neguan herri txikia da,
baina metrotan ez du gora egiten uda parte honetan, baina biztanlei dagokionez bai, neguan 2007 bizi omen dira hemen, eta uda partean 70.000 ere elkartzen omen dira abuztuan Ibon. Hori pixka bada, Bai. Nonbaitetik etortzen da, etortzeko moduko da tokia aparta da ikusgarri hau, eta Hondartza hau paraje aldetik eta horko arroka horiekin, zoragarria benetan. Eta beste datu bat baita ere bitxia, hemen etxe asko eta eraikuntza berriak eta 191 bigarren etxe bizitzak. Kanpotik datorren jendeak erositako etxe bizitzak. Bueno, Hondartza ederrak ere bai, 2 kilometro erdikoa, Riz Hondartza, eta hemen parean ikusten duzuena, estropada eremuaren ikuspegitik Eskubi aldera, nolabait Santoña eta Laredo aldera jota, hori Trengandin Hondartza da, 3 kilometro erdiko Hondartza. Eta atzean mendia, naturak opari ederra egin dio, herri honi. Hor dira zaleak eta jaun Andreok esan bezala erlojupeko lanean izango ditugu denak. Gogora dezagun lehenik eta bengoz nola dugun sailkapena orain arteko estropada guztien ostean. Hondarribiak 81 puntu eta 5 garaipen ere bai. Urdaibai bigarren 79rekin bandera bat irabazita. Bandera bat baita ere Oriok irabazitakoa 58 puntu. Tiran 55ekin laugarren. Lau hobek ohorezko txandan joango dira. Bigarren txandan San Juan, Kaiku, Kabo eta San Pedro eta lehenengo txandan, orain hasiko den txandan, Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. San Bertolameu 7 puntu ditu, Portuka 15, Zierbenako 24, Astillerok 40. Eta patroien zelkapena ere hementxe duzue, Irakoitz Etxeberria, hori jotarra lidertzan da 12 punturekin, Zurinagak 9, San Juango Ormazabaleta Endika Perezek 7, Gorka Aranberrik, Urdaibaiko patroiak 4 puntu, gero Alfonso Díaz Kabokoa, Mansebon, Portugaletekoa eta Jimeno Zierbenakoa. Eta gogoratu igaz, Zierbena izan zela, patroilik onenaren sari eraman zuena, patroia Vicente Carpintero eta Zierbena Arraun elkarteak eraman. Eta ari dira, ontziak poliki-poliki prestatzen, eta bien bitartean denak, albistea jakin bezain pronto, Ibon, goazen laugarren kalera. Serie batzuk eta egitera, laugarren kale horretatik, ea nolako tankera hartzen diogun estropada ere muari, ez da Ibon? Hori da, lehen ere aipatu dugu, beroketa beti egiten dela, gero arraun egingo den kale ingurutik. Lehenbiziko edo bigarren kalea egokitu ezkero, 0 kaletik, 3garrena eta 4garrena tokatu ezkero, 5garren, 6garren kaletik, eta orain guztiak, 4garren kaletik. Eta nik uste dut, Mikel, hasiera honetan aipatu beharko genukela, guztiak, asteazkenean estropada gogor bat jokatzetik datozela, eta ostegunean entrenamentu arin bat eginda, eta atzo ere bai. Eta asteazkeneko bezalako itxasuek ondorio, fizikoak usten dituzte bai. Fizikoki gorputzak egurtuta. Esan genuen hori da, egurtuta. Atzaparrak, ipurrituko zauria, egin inguruan, lunbaretan, gerrietan, eta ikusi egin beharko da, ondorio horiek zenbateko dira. Gaur ere beste, mugimendua baitago. Ugarte jauna, eta ontzia prestatzen diren bitartean, Sara Gandara, Laister izango da, elkarrizketa bat egiteko moduan, Astilleroko presidente jaunarekin. Antolatzaileetako batekin hitz egiteko aukera izango dugu bai. Bueno, berak eskatuko digu hitza, noski eskatuta denak hemen azken momentura arte zuzenketak egin nahian. Eta gogoratu beraz orain, San Bertolameu izango dela erlojupeko lanari ekingo dio lehenengoa, minutu bateko tartean gero Portugalete, Zierbena eta Astillero. Eta txapelketak aipatu ditugu eta ikusi zenuten Euskadiko txapelketa zein ederra izan zen Lekeition asteazkenean, Bermeo txapeldun, Hondarribi 3 segundura, Orio Laura, Kaiko 14, Kantabrian garaipena Astillerorentzat izan zen, Pedreñan 21ean, hau aste artean jokatu zen, eta Astillerok 21 segundutan gainditu zuen Pedreña, Castro 3garren, 29ra, Colindres 4garren, minutu bat eta 59ra. Eta haundia gertatuta Galizian. Galizian Tirane kontrolpean zuen estropada lehen 3 luzeetan, eta azken Ziabogan ere aurreti ziren, ontzi bateko errentarekin, baina bukaeran Kabok estropadari buelta eman eta irabazi. 19-06, Kabo Galiziako txapeldun Bilaxoanen asteazkenean, Tiran 2 segundura, San Bertolameu, hau ere datua da, 3garren 31ara, eta Amegrobe, Galiziako ligako azkarrena, 4garren 34 segundura, hain zuzen,
San Bertolameu hemen azkena dugun Arraun Elkartea, baldintza gogorraietan ere, Amegro beren aurretik, Galiziako ligako onenaren aurretik. Eta hori datu oso interesgarria, KAE bat ligako puntan dabitzan traineruentzat, pixkat playoffera eta begira, Amegro B, Galiziako ligan lehenbiziko postuan dago, eta pasaden astean, txapelketan bintzat, Amegro beren denboratan ibilia da. Abisua, epaimaitik barkatu Ibon, minutu batean lanera. Bere alabera, ziadanik antxe da zintzo San Bertolameu. Ura gora hasia, ura buelta hartua orain normalenak, aizea pixkanaka, ustea izango litzateke. Goxatzea, giroak goxatzea egingo du normalean. Hor dira prest eta hortxe erne Portugalete jarraien irtengo dena, hirugarrena Zierbena eta azkenik Astille. Iban Gomez patroia aurreko postei, abantean egiteko eskatuz, orain geratzeko. Etengo zaio besoa bestela. Hor da. San Bertolameu. Eta badoaz. Enrique López prestatzaile. Jakobo Gaio patroilanetan. Eta moral handiarekin. Aurreko estropadan, txapelketan, txukun ibili eta gero. Hor da, San Bertolameu, aterka du izena ontziak eta izen horrek adirazten duen izakera petral hori beharko dute. Beharko dute, hori da, hor aurrean xingola beltza eta palka handia ikusten da. Eta, esan dezagun Kike López, entrenatzaileak, pasaden igandean, Portugaleten, orain arteko estropadari onentxuen egin zuen, 14ko bera atera duela. Ez dut alderik egutu, eta ondo funtzionatu zuenari jarraipena eman dio. Hor duzue, Portugalete ere prest. Manzebol, patroilanetan, hori erabaki du gaur bere entrenatzaileak, Angel Gomezek. Jarrainera, badoa! Hauek ere, Mikel, palka txikiarekin, goiko tapakiarekin, eta, akaso esan guratxuena, 14koa ikusita, Gari Zaez, Marrobiko mutila, gaur Babor kontrankena sartu duela Angel Gomezek. Hor da Portugalete. Eta hor, aurrekalaria entrenatzaile ikusi dugu, Angel Gomez, eskuin belarrian, inganiloa jarrita, barrutik. Haze lanak entrenatzailearen entzat, Hauek Zierbena urruti dute, Ibon. 24 puntu ditu Zierbenak, Portugaletek 15, San Bertolameuk 7. Beraz, ematen du postu horiek. Guztiz erabakita ez dago, baina ematen du nahiko finkatua daudela. San Bertolameuk aldaketa eta mirari handi bat, hobekuntza ikaragarria beharko luke, eta besteek, batipat portu gutxegitea, automatikoki esgesteko bera. Hori da, eta gero Portu eta Zierbenaren artean esan azken aldian bintzat Zierbena, koska bat gainetik ikusten dela. Hemen da Zierbena, espero genuen mailatik behera, baina ala eta guztiz ere, esan bezala playoffeko postu hori, 11. postua kontuan hartuta, 9 puntuko altxorraren jabe Zierbena. Eta Zuntzunegik gaur berriro besteak beste patroiak aldatzea erabaki. Hori da, gaur Iker Jimeno lehorrean utzi eta Vicente Carpintero jarri duatzeko txopan, eta Iker Pascual gaur espaldan da, eta lehorrean Luis Mibillar, Txisko Pascual eta Miguel Lado bezalako arraunlariak ibilbide luzekoak, eta Zierbenaren inguruan esan, guztiok espero baino gutxiago ibiltzen ari dela, baino azken aldean badirudi Portu baino zerbait gehiago badela, eta hori sailkapenean ere ari da antzematen. Eta irteran Astillero, gaurko estropadaren antolatzailea da Astillero, eta hortxe doaz hauek ere lanean, errojupeko lanari hasiera eman da, eta Dani Perez, entrenatzaile, gaur Iban Gomez patroi lanetan, San Jose 15. Eta oso pozik Astillerok uste baino bizkorrago lortu dituelako lasaitasunerako puntuak, 40 hain zuzen, eta gainera aste honetan Kantabriako txapelketa ere irabazi dutela.
eta batez ere itxurari dira, bikaina ematen bai arraunean, eta erdiko txandan aritzea tokatu zainean ere oso egoki arraunean, eta nik uste dut, Santio egunerako, helburuak beteta eta horrek patxara handi emango diela. Hemen gaude Francisco Javier Karate presidentarekin. Buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Lo primero de todo, enhorabuena por ese campeonato cántabro por quinta vez consecutiva. Muchas gracias. Más peleado. Sí, peleado y era un reto que teníamos difícil esta temporada. Al final se ha conseguido el objetivo, con lo cual satisfechos. A nivel organizativo, Francisco, ¿cómo va el día de hoy? Parece que hemos tenido una pequeña problemática con las balizas. ¿Qué es lo que ha sucedido? Cuéntanos. Pues lo más importante que siempre en un campo de regateo es eso, el campo de regateo y las balizas, que hemos depositado la confianza en técnicos y experimentados para este tipo de lides, y al final, bueno, pues la mar se impone en la naturaleza, no quiere sujetarse a las balizas exteriores al suelo, no sabemos muy bien a qué se debe, si es que hay mar de fondo o se les ha movido la base, casos que no han podido solucionar en el tiempo que requería, y al final ha habido que una regata tan bonita, pues hacerla, encontrarlo. Pues es una lástima para toda esta gente que se ha acercado a verla, ¿verdad? Pues sí, la verdad que es que hoy el día es precioso, ya sabemos que el tiempo nos iba a acompañar, que el público ha respondido excepcionalmente, y que al final, bueno, pues nos tenemos que conformar con un marco incomparable, pero con una regata de contrarreloj que, bueno, siempre es menos lucida, y además hoy, como está la mar, que está juguetona, pues nos iba a permitir empopadas y piques entre tripulaciones y remontadas un poco inusuales que hasta ahora, en lo que va de temporada, todavía no hemos visto nada. Mucha suerte para Astillero, gracias. Muchas gracias a nosotros. San Bertolameu, 5 eta 13. Galiziarren denbora, eta bi bitartean gure pantailan ditugun erreferentziak jarraituz, datu hause da eta albistea da. Portugalete da, orain artean erreferentziarik onenak markatzen ari dira. Astillero baino 3 bizkorrago, San Bertolameuri 4 eta Zierbenari 6 une honetan. Hori da, eta hor zenen argi ikusi den, San Bertolameuko aurrekalaria Gonzalo Santome, Ziabogora heltzerako zinta askatzen lotuta bai doa, eta gero espaldian aritu, eta berriro zintarekin lotu eginda. Hor mutilea gaur lotuta, amarratuta doa. Haze saltoak horre. Bixu Angeli, Joseba Mantzebonek, José Gómez, Cantabriarra bera, esperientzia handiko arraularia. Zeinen ondo heldu dion, 5-0 bederatzi. Eta esan bezala, Portugalete, San Bertolameu baino 4 bizkorrago. ¡Sigue profundo! ¡Sigue profundo, chicos! ¡Viva algo! ¡Viva algo! Hor San Bertolameu eta Zierbenaren artekoa, eta hau ere datua da. San Bertolameu, Zierbena baino bizkorrago. Kike López etorri ezkero uste, Miguel, lehenbiziko luzeak, batez ere. Aldatzen ari da. Hori da, gero lanerditik aurrera izaten dituzte. Bai, orduan pilatzen zaizki hauei lanak. Gaur ere, Zierbenaren aurretik. Eta Zierbena. Gaur Buxan, aurrekalari, aldatzen ibiltzen ditu. Zuzunegi entrenatzaileak, eta ea, Buxan, nola moldatzen den, Falkarekin. Gira, kronoa, 5-0 bederatzi eta hortik gora, Zierbena. Garbi, 5 eta 15. Eta Ziaboga ere zabala, zabaletik. Normala da, olako giroarekin eta patroiak, zabalantera sartzea, baina. Hor, bentagarik ez dute irabazi, Galipoek. Erreferentziak hor dira, Porturenak eta Astillero ere arazoekin luze honetan. Hori da, arazoekin eta horrazik saltoa joduna treneru horrek. Salto bizi horietan, itxaso oso handia izan arren itxasoa, 5. tostara arte, branka ateratzen da. Eta garbi, kronorik onena, Portugaleterena. 5-0 bederatzikoa markatu dute, eta hortik gora baita ere garbi, Astillero Kantabriako txapeldu. 5 eta 15. Zierbenaren denbora. Hau ere, Juan egin da, Mikel. Astillero ez Ziaboga oso zabaletik. Begira, meira, olatuan, nola datorren. Begira, nola datorren. Begira, patroia. Begira, alde batera nola ere egiten dion. Lana eskatzen du Jakobo Gaiok.
eta referentziak eman eta gero ikus dezagun aldez aurretik Dani Perezekin grabatutako elkarrizketa, Galiziarra bera eta gaur egun denboraldi honetan hasita Astillero Arraun Elkarteko entrenatzaile. Bien, motivado, muy motivado porque es eso, ¿no? Es confirmar un poquito lo que parecía que había que confirmar en el inicio de Liga, ¿no? Porque en el inicio de Liga pues empezó mejor de lo que habíamos hecho en junio y teníamos ganas un poco de confirmarlo, de que eso no fuera casualidad, que fuera fruto del trabajo que veníamos haciendo y parece que es así. Vamos a ver esta semana, vamos a ver un poquito el Campeonato de España cómo nos defendemos y a partir de ahí pues podemos hablar de si preparamos un poquito más la clasificatoria a la Concha o si seguimos enfocados en el tema de la Liga. Begira nola datorren Samertolameu olatuak hartzen eta kronorik onenak markatzen. Samertolameu Portugalete Zierbena eta Astillero baino bizkorrago. Samertolameu Zierbenari bat, Porturi bi, Astillerori 8. Asko aldatu dira gauzak orain edo aldatzen ari dira bigarren luze honetan ibo. Bai, poparean ikusten ari garena da, Meirak, ia ez duela, olaturik, usten begira orain, begira ziago gara nola sartuko diren. Olatuan sartuko dira. Arki, orain olatua utzi egin behar dute bezala pasa egingo dira, oso ondo. Begira, olatua utzi egingo dute, ziago gara sartzeko, eta ea bigarren estropa derdi. 10 eta 21. Orain artean, ongi Enrique Lópezen botella. Orain izaten dituzte lanak, Mikel. Minutuak aurrera egin ala, ea gaurko honetan, nola defenditzen diren? Bueno, konparaketan, Samertolameuren kornuak onenak dira, 3 Zierbena, Portu 6 eta Astillero 7 Jaun Andreo. Albistea, hemen dugu ba. Erlojupeko lanean, Nojako estropada eremuan, zailkapeneko azkena Samertolameu lan erdita behintzat oso txuku. Hori da. Ea jarrilerago hain. Olatu hauek ere. Baina beti dioguna, olatuarekin ziago gara sartzea ez da komeni. Egira, Zierbenak olatuak hartu eta orain Samertolameu baino 2 segundu bizkorrago. Une honetan, referentzi onena, Zierbenak markaturikoa. Segundu bat Samertolameuri, 4 Porturi, 6 bat Astillerori. Hemen ditugu lan erditan. 7 segundo kaldea, Mira, ez egora bera. 10 eta 28. Erreferentziak ematen ditugu, tarteka informatika bidez, baina hau da onena. Erreferentziarik onena, ziagoa, hortxe, hori baino bea horik ez da. 28. Begira, Mantzebon, Azarre, jeliari isiltasuna eskatuz. Hori da lehenbiziko araua, treneru batean olako egunetan, konzentrazioa eta isiltasuna. Agintzeko jende gehiegi elkartzen den tokian, gauza honik ez? Ez, agindu batek eta bakarrak. Eta patroiak eta asko jota entrenatzaileak edo olakoren batek. Gainerakoek isildu eta lanera. Zierbena, ea Zierbena. Hortxe biliko da, 10 eta 21. 10 eta 21, Zierbena eta Samertolameu hor parean. Hemen informatikak ez du gezurrik esaten gora berak hor bai, baina hor dago datua. 10 eta 21, eta Portugaletek lehenengo luzean kronorik onena markatuta gero, bigarrengoan gaizki, ez dira etorri, giro txarra, utilen artean zalaparta, eta patroia oso azerre. Hori da. Eta hor beste detalia ikusi dugun, Zierbenako aurrekalaria buxan, lehengoan karri honi bezala, ziagoa sartu eta arrauna atereaz, oso estu zetorrelako. Orain, Samertolameu patxal, Zierbenak 3 segundutan hobetu du, ziaboga ostean, 3. luzean, Samertolameuren denbora hori. Zierbena litzateke orain onena, Samertolameu 4, 8 Astillero, 10 Portugalete. Hala ere, gauzak horrela, 2 puntu jateko moduan bai, azkenak azken aurrekoari. Samertolameu, Portugalete. Astillero, ziagoan. Lan erditan, Kantabriako txapelduna. 10 eta 29. Ziagoa estua bai, baina ateratzen ikeragarrizko lanak, treneruak eratu bezala egintzaie.
Naiz eta, bueno, estua izan, gero ateratzen ikeragarrizko lanak. San Jose 15garrenak. Bueno, ematen du Zierbenak orain kontrol hartu nahi duela hemen, eta goraberak Portugaleterentza. Portugalete sufritzen ari da. Carlos Velasco, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, esan eta esan ari gara, Portugalete gaur bisa sufritzen ari da. Bai, baina, bueno, lehenengo luzea beti bezala oso ondo egin dugu, eta bueltan, pues, nabaritzen da bestea baino txarrago itzultzen garela, baina, bueno, momentu zorra bitz. Patroiarea zerre ikusi dugu, traineru barruan, isiltzeko agindu amanaz, Bueno, patroiaren lana bakigu zelan den hemen itsasoan, baina, bueno, bera badabil. Erlojupekoan jokatu behar izan da gaurkoan. Bai, bueno, ja ikusi dugu bileran eremua ez egoela prest, eta azkenean konponbideik onena hau izan da. Eta kaso gaur albistea, Samertolameu, fin da bilela, Bai, oso da bil. Nabaritu da ere aldatu zuela entrenatzailea, eta gero eta esopa hobeak egiten ari dira. Sorterik onena jarraiera entzat, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Velasco jaunaren azalpenak eta kezka puntua ere bai. 3. luze aurrera doa eta Portugaleteko horiak sufritzen ari dira, Ibor. Sufritzen, ea orain, iruditan ikusten dugun traineruak nola erantzuten du. Eta nik uste batez ere fizikoki nola erantzuten du. Arraunean aitzekiari gabe ikusten dira, fresko daudenean traineru horrek abiadura besteak gainekoa badarama, baina gero, nekearekin erori egiten da. Eta Zierbena orain egurtzen ari da, edo besteak asko nekatu dira, edo Zierbena brankaz asmatzen ari da. 8-9 Samertolameuri, Astilleroari 11, Portugaleteri 13, oso luze hona egiten ari da Zierbenak. Arrezazu ikusentzuleo kondutan, Zierbena eta Samertolameu, bigaren ziabogan, berdindurik zirela, 10 eta 21 batekoa, eta orain, egindako metro hauetan, 8 segundu ia 3 traineru. Azkarrago Zierbena. Segurra aski, lau traineru hauetan indartsuna ere, muturik indartsunak, hortxe ongo dira Zierbenan, eta nenekea pilatzearekin batera, eta izearen kontra eta hor markatu behar du Zierbenak ezberdintasun hori. 15 eta 58, Samertolameuren denbora. Ea barrura, leheno oso ondo etorri da. Etorri dira, bai. Bikain etorri dira leheno. Eta barrura, poparean, noski fizikoa eta garrantzitsua da, eman egin behar zaio, baina batetik olatua etortzea eta patroitza eta kontzertatua etortzea ere horrek asko balio. Zambuluka ikusten dugu. Ikeragarri, Mikel. Portugalete. Hautik endu didazu. Eta hori seinale ona. Ez, gortu ezin bezala. Gaurko bideoarekin Zambuluka eta saltoka dabilen branka horrek esan nahi du. Ez da seinale honegia hori. Horrek merkante baten aurrera bezala bamar du horrek. Aldela, geratu gabe. Bai, atzetik izango dira. Eta Bixoa, Angel Gomezi, patroiak, Zebonek. 9 segundu bai, 16-0-3. Baleko ziagoa. Eta orain, barrura defendatu behar dute. Orain arteko estorpada guztietan, Portugalete lehiaren aurretik ibili da. Albistea litzateke, gaur, Samertolameu azkenea dizatia. Albistea eta astebetean, aste azkenetik larun batera, begira nolako bi albiste Samertolameuko entzat. Galiziako ligako nagusiari Amegroberi irabazi. Eta orain, azken aurrekoari ere, gainditzeko bidean dira. Ez dago hilda. Ez da gutxe horik ere. Argi dago. Bueno, baue puskatu dute da, 15 eta 46 Zierbena bikain luze horretan. 11 segundo, Samertolameu, hirugarren luzean. Horrek zerbait esan nahi du. Orain 13. Maniobra ostean, Zierbena, Samertolameu baino 13 bizkorrago, Astillero 15-era, Portu 19-era. Zierbenaren inguruan esan, Mikel, hor besteak beste, aurtengo Espainiako trainerila txapelketeria zuten 6 mutilak, hor dira, badakigu Santanderren, bueno, denetari gertatu zela, baina hor, maila bada, Samertolameu eta aurre hartzeko, mutilak eta erreparatuta dintzat. Bai, jauna. Baina, betikoa, izenarekin ez da ezer irabazten. Gero, eta alako kiroletan gutxiago.
Jose 15garrena duzu pantailetan. Eta atzerapen handiarekin badoaz. Zierbenak baino 16 segundu gehiago behar izango ditu seguru ere. Eta astillero famatu ari gara urte osoan zehar, eta larri bili gaur urte osoko estropadari kaskarrena, etxean bertan egitea, edo etxeko estropadan. Haiek antolatutako estropadan, 16-0 bat astillero. José Luis González, Meira, San Bertolameuko ordezkaria daukat hemen aldamenean, muy buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Pudiera ser hoy el día en que sumarais más de un punto? Ojalá sea así. Sabemos que está difícil y que teníamos que hacerlo cuanto antes y esperemos que sea hoy. Se nota que Quique López está haciendo un buen trabajo. Sí, los remeros están con él y hacía falta un cambio y pequeños detalles que esperemos que sea eso lo que cambie la regata. Desde luego quedar por delante del propio astillero, organizador hoy de esta regata Noja, de Portugalete, supongo que tendrá que motivar también a los remeros. Bueno, sí, este es un campo que esperábamos venir y que no esperábamos que fuera contrarreloj. Para nosotros era mejor la regata, más competitiva y a ver cómo llegamos al final. Pues mucha suerte para Meira. Quería comentar un detalle, que llevamos un azul negro por Lujambio, pero en la prueba de la trinera también tenemos por el Dani Rivas, el piloto de motos, que es moañés. En Laguna Seca, ¿verdad? Gracias. Hoxe da bai, moainan jaiotako moto gidaria, estripusildakoa. Eta nolako arazoak ontzia gobernatzeko Mancebonek, Portugalete, estabilondo azken duzio. Eta gutxagorik ere, Mikel, hor Keina Baborrere ikeragarria egin du, eta nik uste dut, gaur, Meirak, barrura orain ere, ez dela denbora galtzen ari, eta gaur, Porturen aurretik, izan daitekela, ea azken metrotan olatu dago. Begira, poparen. Zierbena oso ondo dator, Zildute jadanik Portugalete. Eta arentxe azken txampan, San Bertolameu. Jakobo Gaioren agindutara. Bueno, txolatu erekin sartuko dira. Bizi, begira. Zer lantza. Euskatzeko modu ederra. Begira, Keinakin. Begira. Utsi egingo zion, joaten Baborrera. Bai. 21 eta 10. José Manuel Ortiz daukat hemen, aginduak, referentziak emanaz, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Ventaja para Zierbena en esta tanda, Pues sí, la verdad es que estamos manteniendo las buenas sensaciones del otro día del Campeonato Euskadi y bueno, a ver si poquito a poco pues vamos subiendo. Eso que Meira ha empezado fuerte. Bueno, no nos cabía ninguna duda de que aquí en la mar Meira iba a andar, ¿no? Y al final nos iba a poner a todos las cosas complicadas, ¿no? Una regata que, como venimos diciendo, se ha tenido que celebrar con una contrarreloj, ha perdido espectacularidad. Hombre, las regatas en línea siempre eso de paso y tal, pero bueno, vamos a ver el espectáculo y bueno, después habrá tiempo de juzgar todas esas cosas. Suerte para Zierbena. Muchas gracias. Estropada ona egiten ari da Zierbena. Estropada ona esan beharko dugu, estropadaren bigarren zati hori 3. da 4. luzeetan asmatu dute. Hori da. Bueno, hemen da Portugalete. Portu! 21 eta 21. San Bertolameu gaur ez da azkena izango. Ez, eta azken luzean ere, Portuk Meirarekin, San Bertolameurekin, desente galdu du, Gaur Patxal, Angel Gómezen kuadrilla. 5 segundu zituzten lehen, da begira orain, ikoiztu. Hori da, hor argi eta argi gina bat egin dute. Horien bitartean, Zierbena bukatzen. Zierbena txandako azkarrena. Astillero baino 12 segundu bizkorrago dator. Hortxe da. Zierbenarentzat denborarik onena. 20 eta 57. Eta kontua zera da orain. Non kokatuko da Astillero? Meiraren aurretik edo atzetik? Orain Meiraren denboretan legoke. Hori da. Bueno, hori beste itxasoak ere zer esan izango du, hor. Ea zer ematen ditun. Askotan aipatzen dugu hemen olatua hartu eta ez hartu baino. Olatua etortzen ez bada, ezinezkoa da hartzea. Eta hori lehenbiziko osagai izaten da. Eta askotan esan dezagun, olatuak aldika etortzen direla, serian eta bar, 4naka, 5naka. Aurretik dator,
Astillero San Bertolomeuren denborak hobetzen ari da. Begira, Zierbenak San Bertolomeuri bukaeran 13 sartu dizkio, eta orain Zierbenak Astillerori GPS-ak datu hau ematen digu 9-10. Zer esan nahi du horrek Ibon? Luze txukuna egiten ari direla kantabriarrak. Hortxe dira. 21 eta 10 zituen, eta 11. San Bertolomeu. Sartu da lehenago. 21-0 Astillero. 21-0 Beraz, Zierbenak lehen txanda honetan denborarik onena markatu du 20-57, 21-0 Astillerorentzat. San Bertolomeu 3. 21-11 eta Portugalete 4. 21-20 Jaun Andreok. Zierbenak Astillerori 10, San Bertolomeuri 13, Portugaleteri 23. Eta ez da giro izango jarrilera ontzian une honetan. Jaun Andreok, ondorengo bitxandetan arituko direnentzat, erreferentzia Zierbenak markatu du. 20-57, Nojako 3. bandera, Nojako Hondartzak bandera hemen jokoan, eta San Migueligaren 8. jardunaldia duzue Jaun Andreok. Eta tarte bat orain iragarkientzat. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Kantabrian gara, Nojan hain zuzen, Nojako bandera jokoan, eta bere alaziko da bigarren txanda, erlojupeko formatoan gaur, balitzekin gora berak izan eta gero, eta hori da lehiaketa batzordeak erabakitakoa. Orain hobetu beharreko kronoa, Zierbenarena da, 20-27, eta lehenengo San Pedrok ekingo dio lanari, minutu bateko tartean gero Kabo, jarraian Kaiku, eta txandako azkena San Juan izango da. Gogoratu beti erlojupeko estropada hauek zelkapen nagusiaren arabera antolatzen direla, beti gora nolabait. Lehenbizi apalenak txanda bakoitzean eta gero hobekien zelkatua dagoen. Erne, badoaz! Hasi da San Pedro, eta San Pedro hori buruz esan beharko dugu, Aitor Baldak erabakizuela txapelketan, Euskadiko txapelketan, beho ontzia lanean jartzea, eta entrenamentua egitea, eta ligako estropada prestatzea, ea gaur. Hori da, gainerako 11 taldeekin alderatuta, gaur freskoen, Auskalozen entrenamentu egin dituzten, baina San Pedro tarrak egon beharko lukete, eta San Pedro tarren kuadrilean inguruan, aparteko nobedaderik ez, oso erraz ezagutzeko moduko kuadrilla, gaur besteak beste Juan Ignacio Rodríguez eta Daniel Fernández barruan, Rañales eta Iñigo Loiz lehorrean utzita gainerakoan, ohiko kuadrilla nola baita esateko. 8. tokian da San Pedro, 57 puntu ditu, eta txanda honetako ontziak 4 puntutan dira. Zan nahi dute, 5. San Juan 51 punturekin, Kaikuk 50, Kabo 57, San Pedro 57. Beraz, puntu gutxitan aldaketa ikaragarria, zelkapen nagusiari dagokion. Traineru asko, berdintasuna handia, traineru guztien artean, eta begira esate baterako, Kabo, pasaren azte bukaeran, 2 postu egin, eta atzera etorri zen. Eta, esan da esan ari gara, denboraldi osoan zehar, ez duazun, berdintasuna handia dagoela, batez ere hemen, erdi mailako traineru hauetan. Hemen Kabo ikusi dugu, eta hor aipagarria, Kantabriako txapelduna lehen esan dugu Astillero, Galizian Kabo, ikaragarrizko estropada izan omentzen, Kabo eta Tiranen artekoa, Tiran beti aurretik, eta azken dutzean, Kabok aurre hartu, eta gaur Muñiz falta da, ez? Aipagarriena behar bada. Hori da, Muñiz veterano utzi du, Gustavo Baskozek lehorrean, eta, ez dakigu ze kuadrilarekin parte hartu zuen Galizian, baina 2-3 aldaketa egiten ari dira astebukaero Gustavo Basquez. Oso ondo neurtzen ditu aldaketak, erokeriarik ez. Eta, Mikel, mutilak gutxi, eta ahal duela tostaz eta oso gutxi mugitzen ditu mutilak. Bakoitzak nola izateko bere tosta dauka, bere postua. Hemen Kaiku, Korta eta Laka, estatzaile, eta gaur
Hortzaikakoak, apustu nabarmen bat egin du eta Palazuelos tokatu du Istriborren hankeko lanetan Ibon. Hori da, pasaden aste azkenean Euskadiko txapelketan arraun egin zuen kuadrilarekin alderauta, aldaketa bakarra, Estriborren kekoan Mikel Calleja lekitarra lehorrean utzi du, eta Eder Duran espaldara eraman Estriborrera, eta Carlos Palazuelos jarri duanketik, eta nik uste dut korta pixkanaka ere, ari dela pistak ematen bere kuadrila titularraren inguruan. Hor da San Juan. Hemen San Juan darrak lanean, Joseba Fernandezek prestatutako taldea, eta patroi lanetan gaur, Endika Perez. Hor dira. Eta Josebak, Miguel, kuadrilla erraz ezagutzeko moduko aldaketa asko egiten ari da, azte bukaera guztietan, eta mutilen postuak eta begirauta aparteko nobedaderik ez. Endika Perez. Entzuten duzue. Jon Ormazabal izan zen azte azkenean, eta lan handi egin, Ormazabalek ia zikeragarrizko denboraldi egin zuen, itxaso handian keragarri ondo defendatzen da, arriskatu ere bai, behar bada, beste egunean bat edaki. Hori ontzi barruko edakite, beste inor baino. Baina hor, geina galantak egin da ibili ziren, San Juan darrak. San Juan erreferentzia ona markatzen orain, San Pedrori eta Kaikuri segundo bat, Kabori 3, eta Gustavo Vázquezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Cabo da Cruz Araun elkarteko entrenatzailearen azalpena. Fuimos detrás toda la regata, 3 segundos más o menos, y luego al final de regata en el último largo, pues bueno, fuimos capaces de dar el último arrión y llegar 2 segundos adelante. Pero bueno, ha sido así toda la temporada, supongo que será así lo que queda de ella y bueno, hay que seguir peleando. San Miguel es una liga con mucho potencial, todos los equipos a todos los niveles están por encima de nosotros tenemos que seguir con los pies en la tierra, somos el equipo prácticamente más humilde de la liga, así que bueno, ir objetivo a objetivo, creo que a grandes rasgos los estamos cumpliendo y bueno, pero no, como el año pasado, no renunciar a nada y seguir peleando. Galiziako txapelketari buruz eman dizkigu, lehen azalpenak Gustavo Vázquezek, Kaboko entrenatzaileak. San Pedrok 5-0 lehen Portugaletek 5-9 markatu du. 5-0 Ugaitz Mendizabalek eta bere mutilek Lidia Ontzia. Eta iruditu zait, San Pedrotarrek zioga bikaina eman dutela, hor arazo handiekin ikusi ditugu, lehenbiziko txandak Ontziak eta estutik eta geratu gabe eta ona iruditu zait. San Pedro eta Kaboren arteko ikusten duzue, orain guk datu guztien ensalada honetatik azpimarratzeko San Juan Kaiku baino segundo bat bizkorrago dagoela eta 3 segundutara San Pedro eta Kabo. San Juan darrentzat, Kaikuren denboretan joatea, ez da makala, Kaikuk iruditzen pixkanaka badatorrela, eta erlojupekoan eta San Juan darren aldeu, duitze egiten du horrek. Ordoaz, denak baliza horiaren bila. Laugarren kaletik. Kaborentzat, 5-0 hain zuzen Portugaletek aurreko txandan markatutako denbora. Portugalete diot, hor Portugalete nagusi izan delako. Gero, txandan, bukaeran, azkena izan da. Gaur, San Bertolameuk aurrea hartu dio Portugaleterik. Kaiku San Juan, Kaiku. Hor dago lehia txanda honetan. Horiak, San Pedro baino 3-4 segundo bizkorrago da. Zurina gantzuten genuen, eta Miguel hor gaurko giroarekin 2 segundu kanpoan, ez da SR, 10 eskatu ditu Zurinagak. Aurrekalaria begira, Oskar Gomez gaur Estriborretik daraman. Normalean horretik egiten du, Kaikuk aurrekalariak, eta horrein Larri Bili, horretik aldatu baietz. Larri Bili aldatzea. 5-0 Zestaoko ez. Baina harra batera, aldatzen den. Kaiku orain San Juan baino segundu pare bat bizkorrago. Ea ba.
San Juan darrak. Dika Perez patroin lanetan gau. Nola abisatu dien, Olatua, Erne. Argi, hori oso ondo etortzen da batez ere aurreko entzat, jakinen gainean etortzeko. Hor dute baliza. Erki ikusten da. Euskal Telebistak hor tokatutako kamaratxoari eske. Judi ederrak ari gara eskaintzen da, kamaratxo horiekin. Lakideen lana, benetan aipagarria. Ziztiagak, begira zeinen ondo heldu dion, aurrekalariak. 0-6. Kaikurena, erreferentzia beraz hor. 5-0 laukoa. San Juan gero, 5-0-6. Eta... hemen, San Juan darrak. San Pedro ere txukun orain bueltan, Kaikuk San Pedro hori bat, San Juan ere bat, Kabori 11-12. Kabo asko sufritzen. Pasa den azte buru atzuten hona egin, gero Galiziako txapelketa irabazi dute, ea nola erreakzionatzen duten. Zelkapena, 8 arraun elkarte aritu dira hor, lehen ziaboga eginda, gogoratu, nojan garela, eta 8 garai jardunaldia dugula urten. San Miguel ligari dagokionez. Santiago eguna, badoala Uztaila, Ibon. Badoala. Pizkanaka aurrera. Beti esaten da, Uztailan erabakitzen da, zein doan bera oso argi ikusten da. Eta playoffeko postutan zein dagoen, aurten ere asko argitu digu Uztailak. Santillo egunerako gauza asko argituta. Kontua da, goikaldean ez direla gauzak horren argi izaten da, aurten goikaldean ere oso argi, edo nahiko argi. Momentuz Ondarri bitarrak. 69 Urdaibaik, 81 Ondarri biak. Eta Santillo eguna aipatuta, Mikel, nola aldatu diren zenbait urtetan kontuak lehen. Lekeition jogatzen zen lehenbiziko estropada nagusia edo estropada handia, Lekeitioko izaten zen, egun hontan. Eta orain lehiak eta ia bete lehenago azten da. Hora San Pedro olatuan. Kronorik onena markatzen ari da, Kaikuk San Juani lau, San Pedro hori 5, Kabori 13. Bigarren luze honetan. Eta konpara dezagun krono hau, zierbenak markatutakoarekin. 10 eta 11. Egira, ze lanak San Pedrok ziabogatik ateratzen. Ziaboga ona bai, baina arrankatzen lanak. Kabo dugu denbora gehien galduta dugun trainerua txanda honetan, ala ere lehendabiziko txandako egin alderatuta denbora hobeagoak. Zorionak, buenas tardes Joaquín Rodríguez por el campeonato gallego. Hola, buenas tardes y gracias. Fue un campeonato bastante reñido, Tirán a 2 segundos. Igual que aquí, estábamos peleándonos con Tirán, en los 3 primeros largos un poquito por detrás de ellos, 2-3 segundos, y en el último largo pues se le recuperaron esos 2 y quedamos a 2 segundos justitos por delante de ellos. Decía al principio que los de esta tanda están marcando mejores tiempos que los de la primera, pero aún así vosotros, Cabo, los últimos de momento. Bueno, esperemos que no sea así, que vayamos recuperando poquito a poco. Una regata difícil, rara, con los últimos cambios hubo que cambiar toda la técnica y bueno, mucho trabajo para el entrenador para volver a repensar toda la regata. Suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias a vosotros. Hortxe dira, Galiziarrak. Iztu, Begira, ze lanak. Horren babor guztiek, lanak, horra bantean azteko. 10 eta 23. Begira, momentuz 10 eta 23koarekin San Bertolameu eta Portugaleteren artean kokatuko lirateke. Horixe behar du, San Bertolameu, gaur Galiziako txapelena irabaztea. Hemen Kaiku, begira Oskar Gomez, estribo horretik jarraitzen du. ¡Vamos, vamos! ¡6, vamos, vamos! ¡Saspi, cargando vagón! ¡Cargando vagón! ¡Cargando vagón! Arranka ba horrek orain, geratu gabe. Bastante, geratu gabe, Nire iritziz honena, orain arteko ditan, ziagogarik honena, ez da bat ere geratu, ontzi hori. Begira, San Juanek olatu batzuk hartu ditu.
ibili da 5-6 segundora eta orain bira, San Juan olatuak hartzen, orain metro batzuk, norabide ezberdin batekin ibili da San Juan, eta orain ikusi behar da metro batzuk, argi orain norabide aldaketa handikapenezek, baina estrategia ezberdin bat erabili du San Juanek, eta ematen du fruitua emango diola, Kaiku baino, 4 segundu bizkorrago, ea orain. Iruditu zait, estriborrera etorri dira, laugarren kaletik ari dira, gaur arraunean eta 3. kalera edo, estriborretik jodu, nabarmen. 10-0 ondo atera zaie. Ondo atera zaie jokaldia. 10-0 San Juanek. Une batean Joseba Fernández geratu eginda. Zerbait ukitzen edo. Begira, pinganilloari. Pinganilloa. Hori da. Referentziak. Bai. Argi eta garbi, Aurrena hanketako tostari heldu dio, hor auskalo zer daraman, eta gero belarriari esku bakarrarekin arraunean, entrenatzailea. Eta Zumaian bukatu da bi ligako estropa da, Castrok markatu du denborarik onena eta San Pedrok 2. egin du. Jose Manuel Oiarbide zorionak alde horretatik, ez da? Eskerrik asko, estropa polita segitu dut estropa guztia eta hortxe bilidia, azkenean 3-4 segundu ez da gizema kendu izken, baina estropa polita indutelu usted. Eta hemen Nojan gaur baldintza, desberdinetan jokatu da gaurko estropa da, hortxe, eusten nahi zarete. Bai, azkenean botabide izan du da Erlux kontra, eta tarte hortan gabiltza. Buen bueltan estropa uste da dola bueltaetan, eta aguantatzen dugu distantzioekin, o mejoratzen dugun. Eta sailkapen nagusiari begira, aldeak haunditzen jarraitu ez da? Bai, uste 8. puestu hori aseguratu da dola, eta gero 5. eta 8. tartean 4 puntu daude. Osea, tarte hortan ibili darako hau. Sorterik onena Libiarentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuiri. San Pedro terren Libia hori nola da bilen. San Juan darrak, hortxe, lan handia eginda gero, 2. luzean, eta orain, Kaikurekin, 2 segunduko tartean dira, San Juan eta Kaiku, referentziak San Juanen aldekoa dira. Estropada harrigarri hona egiten, Kabori, aurtengo kaboni erlojupekoan, 19 segundu ateratzeko. San Pedro hori, 9 segundo, oso askar doa, San Juan darren 11 hori. 7 a Kaiku! Gezurra. Handi xamarra. Handia botadu, Handika Pereze. Gure kronoan, Miguel, bi uste du direla, une honetan Kaikuri animatzeko, zer den, Mutilak azteko eta puzteko. Edo gaizki ulertu, igual San Pedro hori edo bate daki, baina hori ere bai, hori ere liteke nada. Hainbeste datukin banaztea, Zierbenak 15 eta 56, oso ondo guaitz. 15 eta 26 San Pedro. Estu ziago. 10 segundu azpitik. Haize bolada atxo batzu bai, Ibon? Hemen barruan nabarmen, haizetxoak iparreki aldeko haize honek, horin gora egindu. Kampuan, auskalo. Baina hor gauza bat ikusten da. Begira, nola tapatu duen. Olatu horrek San Pedro eta renontzia. Hor inor pentsatze aldean movimentu eta lana ikeragarria dagoela. San Juan Kaiku baino 4 segundu bizkorrago. San Pedro amaikara, Kabo 22. Eta orain San Juan darrek beste gauza bat ere badute alde. Badakite, 2. luzean ondo etorri direla, eta horrek konfiantza emango die, luzeari ekiteko bintzat. Kabo sufritzen, San Juanek Kabo hori 22, Ibon. Kira garri. Ez gaude oituta horten, Kabo ainaatzean ikusten. San Pedro bera, 10 segundu bizkorrago. 15 eta 57. 11 segundu bizkorrago. Oso ondo zibatu du, atzeko txopa horrek, Orain lana zehar aldatuko zaila. Eta San Juan eta Kaikuren artean dago txanda. Eta San Juan momentuz aurretik. Ea kortaren mutile zer egiten dute. Horrekalariak estriborretik jarraitzen du.
Sigue, babor! Baborrai ez geratzeko esaten dira. Ia geratu ere egin gabe baborre, begira. Zilarik egin gabe. 5:28. Arriba, Oscar! Arriba! Honesta, en dos! Tarte handia txanda honetan. Bai. Batez ere Kabo oso atzera geratu dena. Eta orain, Kaiku nola moldatzen den, barrura. Asteazkenean, Kaiku estropada kontuan hartzeko egin zuela. Laugarren kaletik, lehenbiziko luzean. Kale kaskarrenetik. 11 galdu zituen. Eta gero, Urdaibai, Orio eta Hondarribiaren denboran etorri zen. Eta azken luzean, azkarren, berak egin zuen. Alegia aurten, asteazkenean barrura poparean ibili zen Bizkaitarra. Vamos, hasta el final! Yes! Aizearen eragina. Kialdetik, Arraunerako aize petralen horixe da. San Juan Kaiku baino 5 azkarrago. Ea baziagoa. Ondo giratu dio, repiken giratu dio. 5:23. ¡Vale, Ibai! Erreferentzia bera, San Juan darren markaturikoa da. Ea orain, olatuak hartzerako garaia. Kaelaren gainera igo da Handika Perez. Patroia antigualera. Kaelera igota. 6 segundu. Ibon. Bai. 6-6 olatu ederren bat joan dago. Begira, orain jarriko zaio. Orain Kaikuk hartu du olatua. Begira, ze posa ematen duen. Patroia hor goran ikustea, Nik uste dut gero eta gutxiago ikusten direla gainera. Gara batean gehienak ikusten ziren. Legezarrekoak bai. Begira, aldapa bera. Begira patroia. Begira, estrigorrak nola lagundu dio. Orain mutilek adi ibili behar dute patroiarekin, San Juan eta Kaiku bietako batek irabaziko du txanda, ondo bidean, eta azken luze hau erabakigarria izango da, Pedro Maria Bando, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hori, erabakigarria. Bai, hor erdinguruan ikusten da oleatu galtzaten dira, nik uste hor pasatzen badugu euren parean, agian mantenduko du distantzia, baina, ikusten dugu hor momentuz nahiko ondo datozela, baina hori distantzia momentuz dugu laburtzen eta koste ingo jaku. Bueltakoan ondo, baina hirugarrenean asko galdu duzu. Bai, hirugarren luzean ez gari bili bat ere fina, nik uste eta maitu gare ikusten zen jente altzaten, eta guain, ikusten dut oin, behintzat hor trabeska nahiko ondo datozela, eta, distantzia San Juan darrak nahiko motibatu da uste datozela, eta mantentzen dira. Olatu batzuk harrapatu dituzte eta ondo etorri dira, Bai, guk ikusten dugu aurretik bai San Pedroen gerota gerko dukagula, bai San Juan darrekin mantentzen, hortxe distantzia horretan hor ikusiko da, hor jokatzen da luze guztia. Sorterik honen azkenek. 20:27 San Pedro, Zierbenaren denbora minutu erdian hobetu du, Ibon. Bai, birrindu egin du. Erlojupekoan hori ikeragarri da, Eta orain ikusten ari garena da, momentu San Juan, barrura denbora Kaikureko eusten ari dela. Urbildu da Kaiku, Bi segundura ere ibili da. Bai. Olatu bat izaten da, Orain Olatu markartzen duen. Ea orain San Juanek bigarren luzean egin duen maniobra errepikatzen duen. Ez dirudi, hain ez horrera atorri denik. Horren bestez. Goazen! Eta San Juan darrekin. Mikel Ibon seinalea jun egin da hemen, urduri daude ordezkarien armaia honetan, ordezkari eta presidente guztiak. Espero dugu zuen etxeetan ondo ikustea, guk irudia badugu, irudi egokia, eta San Juan Kaiku burruka, San Juan Kaikuri 6-6. Olatuan, begira olatuan. San Pedrori 17, Kabori 33, Kabo, helmugara iristen. Hogei eta berrogeita iru. ¡Entramos con ella! ¡En dos, bien! Kabo, bigarren, behin-behineko zerkapen. Ea gero. San Juan egin ikustu dut, olatu faktore hartu duela, Amar. Bai. Psikologikoki indarra hundia, emango dio gaurko honek San Juani, Ikeragarri, orain Kaiku begira olatuan. Bai, begira, 20:09. Kaikuren demora. Ikusten ari garena, Miguel, aurten, nabarmen, ondo hartako olatu bat,
5 segundo, horixe errekuperatzen dutela. Hemen San Juan Darra. Larga esta. Kaiku baino 6 bizkorrago, haiekin goa. Larga! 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 Ai! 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 Ahora! Segundo orain, lau. Eta Kaiku golatu hona hartu du bukaeran, Bukaerakoa bai. Ikeragarri hartu du. Olaturik ez du orain, San Orain Juanek. ez. Ez du. Serien arteko tarte hori lutzatzen ari da. Ira, nola galdu dituen 7 segundo, minutu erdi batean. Baina eutxiko dio, orain hartu dute. Orain diferentziak orain Hogei 0-5 San Juan Darrentza. Orain arteko denborarik onena beraz. San Juan Darren markatu dute. Eta begira. Hogei 0-5 San Juanek, hogei 0-9 Kaiku, lau segundura, San Pedro 21era, Kabo 37, txanda honetakoak, denak aurreko txandakoak baino hobeto, eta gero 5. Zierben alitzateke, 6. Astillero, 7. San Bertolameu, 8. Portugalete. Bueno, begira, txanden artean izango zen diferentziaren bat. Zuzi dugu Kaboren estropada ez tala ona izan, ala ere, Zierbena baino 14 segundo bizkorra. Bai, ikeragarri. Normalean, arratsaldeak aurrera egin ala, giroak osatu egiten du, baina, iruditzen zaitena da, batez ere, San Pedrori eta Kabori atera dion ezberdintasuna diferentzia ikusita, bandera irabazteko, gaur orezko txandan hariko diren laurak, egin beharko dutela pixkat, Pozik, besoa altzatu hemen ordezkarien armaian Xabier Arraras presidentea, zorionak. Eskerrik asko bai. Bueno, ikusi dugu, ez da, 3. luzean ez, 4. luze honetan izango dezan, olatuak harrapatzen oso ondo buelta ginez. Bai, egia da poparian oso ondo etorria, bai 2. luzean. 2. luze hortan izan da erditik bukaerara, eta 4. luze hortan izan da zoragarri. Egia da poparian oso ondo etorri direla, genik egun ondo gabiltzala. Bueno, egia da gaur pixkat txundituta gaude hain ondo ibiltzea. Kaikuren aurretik gelditu zaete esate baterako eta horre kasko motibatuko du. Bai, Kaikuren aurretik eta gehien bat Kaboren aurretik, ez? Hor pixka bat aldeak ahonditu egin dugu. Eta bueno, hori da, ez? Pixkanaka guk gure puntu hartzen ari gea, itsasoko baldintza hobetan ondo moldatzen gea, erakutsi da gaurkoan, aldeak handiak izan dira, baina bueno, gauza da hankak lurrean eduki behar ditugu, pixkanaka jun. Eta, bueno, baldintza guztitan badakigula ondo arraunean, eta, bueno, pixkanaka horrezko txanda hortan sartzeri badaukagun. Horrela den, zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Gizonezkoen txandei dagokienez, haizeak aldaketa gutxi, kilometro bat gehiago ez da ezer hori. Iragarkia Jaun Andreok eta berehala horrezko txandan, Tiran, Orio, Urdaibai eta Hondarribia. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Kantabriatik Nojako uretan gaur San Miguel Ligako 8. jardunaldia, eta aitzetxoa, arratsalde aurrera doan neurrian behera, momentu hontan ez, 13 kilometroko abiadura du haizeak, aurreko txandan 9,6koa, eta gizonezkoen lehenengoan 8,6ko bataz bestekoa. Momentu San Juan Darren denbora da, hobetu beharrekoa bandera irabazteko, 20-0-5, 42, eta lehenengoz lanari ekiten Tiran izango da, eta minutu bateko tartean gero, Orio, Urdaibai eta Hondarribia izango ditugu lanean. Eta ikusmina badago, ea haundi hauek nola moldatzen diren. Eta San Juanek 20-5, ez dezaguna az. Interesgarria. Bai. Bigarren luzean nik uste dut, era bat asmatu dutela San Juan Darrek. Badoaz, Jaun Andreo. Tira. Hauek arantza barruan izango dute, Ibon. Bai, pasaden asteazkenekoa, eta begira, beste lehenbiziko aldaketa, hor baborrankean ikusten dugun gizona, entrenatzailea, truko kanbadoz, gaur begira non jarri den. Baborrankean, orain artean, tosta bat aurrerago, hor kontrankean eta aurrekalari ikusi dugu, eta akaso horixe gaur moainak ontzian aldaketarik aipagarriena, horixe. Eta bestea, Mikel, orain aprobetxatuz, barruko kamara daramatela, horrela arraunean Tirain hain atzera, begira Tomas Casas estribor hankekoa zeinen atzera etortzen diren. Hori beste aldaketa, David Alvarezek aurrekoan izaten ziguna.
nabarmena. Jose Angel Cambados, Joseba Fernandezen laguna, eta horren tenatzaileen artean, beti komentarioak eta aholkuak eta sekretoak, eta ikusten da, Euskal Herriko eskolari urbiletik jarraitzen diola. Hone bintzat, hortik tiradu, hortik edandu, iturri hortatik edandu. Bueno, hemen dugu Orillo. Orillo, azte azkenean estropa bikaina egiteti dator, eta bi aldaketa, aipagarri batetik Estribor espaldan, Jon Piñeiro, Endik Alberdiren ordez espaldan, eta bestetik, Andoni Peña, orain arte ikusi ez dugun tokian, Treneruaren erdian laugarren tostan, Azkaralteren lekuan. Eta badirudi, Igor Makasagak beste behin errazti, Karbaleda eta ber, jende astunagoak, aurten behintzat, askotan uzten ari dela horre aulkian. Ordoa, Orillo, ira, 38 paladatan, Orillo tiran baino 2 segundo bizkorrago. Hemen Bermeotarrak, arreta galantarekin, konzentraturik erabat, eta utzi du Gorka Aranberrik estatxa. Hemen dira Euskal Herriko txapeldunak, Lekeition nagusi izan ziren Urabai estropada handia, eta hemen dira Bermeotarrak. Eta Salzamendiren kuadrilari dagokionez, Nando Rua, hor ikusten dugu, Galiziarra, kontrankean ababorretik, nobedadea. Hori da, asteazkenean txapelketa irabazuen taldearekin konparatuta bi aldaketa. Batetik, Berzaitz Azkueren ordez Luis Angel Salvador sartu da, eta bestetik, Unanue Azkoitiarraren ordez, Nando Rua, orain arte ikusi ez dugun postuan. Hanketik eta espaldatik ikusi dugu, gaur kontrankean jarri dut Jon Salzamendik. Ja, ibilia da, postu hori oso ondo ezagutzen du, baina demoraldi honi dagokionez. Aurten ez dugula orain ikusi. Hori, komodin bada, mutilari. Bueno, horrek herri-gerrian ere ingo luke, Mikel. Neurria pixkate hori du. Patrontzan ere bai, diskuidatzen mazea. Hemen Hondarribia, liderrak, dena lanean beraz. Hemen txe Hondarribia, eta Hondarribiarren artean ere, mugimendu aipagarri bat, badugu hankekoi dagokien. Batez ere, hori, Julen Castrillon, orain arte estropada guztia joautako mutilea, ohiko paborrankekoa, gaur lehorrean dela, eta haren ordez, Iñaki González jarri duela Mikel Orbañanosek. Eta bestela, 18 mutilekin ari da hau urtea egiten, eta esan dezagun, Mari Eskurrena, Asier Portaz, Zagarzazu, eta Jauregi gaur lehorrean geratu dira. Hor ditugu momentuz, Hondarribi bizkor hasieratik. Urdaibai eta Orio baino segundu bat azkarrago, Tirani 3. Eta Tiran ari da hurbiltzen. Eta pantailetara Gorka Aranberri ekarriko dugu. Zarozko patroia. Urdaibai arraunek artean azken demoraldi hauetan. Eta hauesek Euskal Telebistari estropada hasi aurretik esandako. Ez guztua goguakin, eta berrez liga hildu eta behintzat aztazkeneko resultatua ez dakit, gehiek eskatzea da, baina behintzat saiatuko gure nivela ematen eta berrez banderako gerra hortan gauden. Lehen urten hemen ibili ginen eta nik uste kanpo rekorrido nahiko fiablia dela, ez da hola diferentzia hondikan kanpon bertan eta nik uste estropa gogorra izango dela, oin arte izan dian danak bezala eta diferentzi txikitan ibiliko dela gora banderako. Hortxe, Galiziarrak, Tirangoak, gogoratu, erreferentzia Kaiku markatu duela orain artean, 5-0 laukoa, handuzu egoian. Atzetik izango dira, Bai, garbi, nabarmen. Aiatu eta giratzerako eta. Nabarmen. 5-0 bederatzi. Zeinen ondo heldu dion aurrekalariak, begira, arrauna sartu ez eukan Ermelok, olatua etorri da, eta nola mantendu duen. Kaikuren denbora markatu dute. 5-0 lau Kaikuk eta Tiranek 5-0 bederatzi. 5 gehiago. Eta Hondarribiaren denborei begirari naiz. Hondarribiak hori 2, Urdaibai 3, Tirani 7. Hondarribia lehen luzean,
Oso serio, demoraldi honetan gehienetan gertatu da. Hori da, bandera irabazi duenean eta bintzat, hasieretik hasi da, diferentzia markatzen. Horra Irakoitz, dagoeneko esan du, mutilei abisu eman die, urkori segitzeko eta ea, ziaboga. Eta begira baborrak, geratu ere egin gabe. Atxuri zantzirik, Irakoitz, patroien zelkapenean buruan delak. Akaixa sariaren zelkapenean. Volante horren. 0-3 hori. Ez du geratu behar treneruak, Bueno, orain arteko demorarik onena da. Baina Hondarribia hori 3-4 segundotan hobetzen ari da. Hemen datoz Bermeotarrak. Eta bi, directo. Atrás. Aizea, Mairu eta malau, Hau, San Juan darrentzat ona. Hori behar dute. Estropa dauna egin dute, orain natural laguntzea. Begira, Elortegi, hau ere ez da bazpertzen, arra honean. 10, bat! Eta bi! Muy malo aquí, muy malo! Begira gorka ezer esan duen, oso txarra dagoela horra raunerako. Sigamos! Listos! 0-4. Orion bost 0-3. Urdaibai Kaikuren denbora, bost 0-4. San Juanek hor bost 0-6koa markatu du, baina gero bukaeran San Juanek 4 segundu terdi atera dizkio Kaikuri. Eta Hondarribi, orain arteko denborarik onena markatzen ari da. Eta lehenbizeko luzean hori lau, Urdaibairi 6, Kanpora bentsat oso ondo da, Ama Guadalupeko. Hemen da. Ama Guadalupeko. Gaur ere Karrion aurrean. Gutz Bilbao eta hor, begira, Mikel Orbañanoz, hor. Mutilei Marruzka. Minututik lau eta 58 ia 19. Abantaila aintzat hartzeko, adibitu zein Mikel, erlojupekoan eta lehenbiziko luzean izateko. Orio bati, Urdaibai bati beste ateratzea. Oso kontuan hartzekoa, hasiera bintzat. Begiratatu hori, bigarren luzean, hori 3, Urdaibairi 5, Tirani 12. Hondarribi aurretik. Baina, larren erditara iristen garenean, orduan beti bezala erreferentzi borobinago. Hor dator Tiran, nabarmen ikusten dugu Orio hurbil dagoela. Hortzirako minutu hori janda dagoela. Kontua da, efiluezioi eta begiratuta, edo Orio ikeragarri baborrera joanda, edo Tiran estrigorreratu da. Eta Galizian, Koruña aldean bukatu da bandeira reganosa, Amegrobe nagusitu da bertan, Ares bigarren eta Mugarduz 3garren izan da. Suso Núñez, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Aquí estamos viendo una pelea en aguas de Noja hoy, pero en el campeonato gallego, ¿qué pasó? Pues lo mismo que viene pasando en la Liga San Miguel desde que empezó, ¿no? Mano a mano con Cabo, fuimos toda la regata adelante y después ellos en un gran último largo pues nos pasaron por un par de segundos. El año pasado aquí, Suso, tengo el recuerdo de que había muchas quejas con respecto a este campo de regateo. Hoy, fíjate, se ha tenido que disputar a una contrarreloj. Bueno, a ver, en las condiciones que ha habido ayer y hoy, pues es normal que se te pueda agarrear una baliza. Había olas, es complicado balizar y bueno, eso es la verdad que, los balizadores saben lo que tienen que hacer, pero la naturaleza hace lo que quiere. De momento os aferráis a ese cuarto puesto en la clasificación general, pero los de atrás vienen pisando fuerte. Sí, bueno, nosotros intentamos hacer nuestro trabajo, si lo conseguimos defender bien, y si no, pues nada, pelear con los que vienen por detrás y que sea cuanto más tarde mejor que nos pasen, ¿no? Suerte, Suso, gracias. Venga, gracias. Ze estropada bikaina jaun Andreok. Keragarria. San Juanek lan erditan 10-0, Tiranek 10 eta 11, eta Hondarribi eta Orio parean, Urdaibai 3. Jaun Andreok, estutu egin dira gauzak eta nola gainera hori da, Orio Urdaibai eta Ama Guadalupeko eta Hondarribi orain traineru batean. Azte azkenean bezala. Zer den poparea, Ea orain. Orioren txanda izango da Hondarribian,
Ziaboga markatu, ea nola moldatzen du. Horra, San Nikolasa. Hemen dator hori jo. San Juaneko lan erditan. 10-0 markatu du. 10-4. Aurretik, bai? Baina arrokeriari gabe. Bai. Bederatzi eta 49. Zabal dago hau. Hondarribi Orio baino bat bizkorrago, bat bi, hor dantzan dugu GPS-a, Urdaibai ere, 2-3, eta tiran, bederatzira, estropada. Bai, eta tiranek nik uste dut hasieran galdu dela, Mikel, orain abiadura berean dola. Tiran ordezkoako. Lehiatila txikia. Urdaibai. Hondarribi Orio Urdaibai, irurak. Segundu batean, jaun Andreo. Gaur ere, eta olatu gainean, begira. Bou Bizkaia olatu gainean dato. Nabarmen. Luze olatuan. Haiekin egingo dugu maniobra, hor goa. Orain olatua. Karo, arranka. Hainbestean salbatu dute hori. Nola esan dion patroiak mutilari. Abante! 9 eta 57. Orio baino bi gutxiago. Eta orain... Karagarria, jaun Andreo. Orain 3. luzean, zeharo ezberdina da ronkete. Ia pesak egitea bezala, Urdaibai Hondarribi baino bat bizkorrago eta eman dio informazioa. Gu pantailan ikusi, baita delegatuak ere eta eman ere bai. Primeros, esan du Aranberri. Orain Hondarribiak? Parean dira, parean. Ez dago diferentzia hondirik, gaina kontua da, lehen maniobran, Hondarribik, hori 4, Urdaibairi 5. Bai, besteak, alegia horiak eta urdinak azkarrago etorri direla momentuz, Hondarribiarra baino. 9 eta 57 Urdaibaik, hor da Hondarribia, ez du hobetuko denbora hori lan erdita. 10-0. 2 segundoan, 3 ontziak gaur ere. Etorri, Urdaibai asko etorri da, eta hori jo ere bai. Besteak ere saiatu dira, olatuak hartzen argi dago, eta oso trebea dira Hondarribiarrak, baina zezango ezut Euskadiko txapelketan antzekoa gertatu zen, ezta? Bigarren luzean zenain finibili. Hori da, gero poparean hor non bait, baina hiru traineruetan bigarren luzean, nik uste dut antxe galdu zuela edo aukera bandera irabaztekoa antxe joan zitzaiola Hondarribiari. Orain kanpora, lehen biziko luzean eginduna egiteko gauza den Hondarribia. Eta kontua da txanda honetan, iruditzen zaigu, haizeak gora egin duela. Lehenengoan 8,6, bigarrengoan bataz bestekoa 9,6 kilometro orduko, eta orain ia beti begiratzen dudan bakoitzan, anengo metroaren datua, 10-etik gora ikusten du. Lehen baino gehiago. Eta 17 ere ibili da, Igor. Hori da, eta San Juanek momentu honetan bandera, 7 segundutara leukake, Ziabogan. Urdaibaik hori 2, Hondarribiri 2-3, Tirani 18. Iñaki Arostegi, arratsaldeon berriz ere. Bai, arratsaldeon. Bigarren Ziabogan, 2 segunduan 3 traineru beste behin ere, Bai, ikustea burruka galanta daola, eta, bukaera arte uste ez deula jakingo gaurko garaia zein izango dan. Horrezko txanda honetako traineruek zenolako baldintzak dituzue, momentuz badirudi haizeak pitin bat gora egin duela, eta horrek kaso enberazu egin diezaioak. Bai, ikustea bizka gora egin duela izia, baina, haingoz behintzat beste tandako, baina denbora hobea markatzen egea, eta, ikusiko dugu, ze gertatzen den. San Juanek markatutako denbora dugu erreferentzia nagusi, San Juanek denbora gona markatu du benetan. Bai, San Juanek oso estropa hona egin du, gaina uste obera egin dula, lehenengo luzen kaiku zeon hobeto, baina atzetik aurrako estropa egin du San Juanek, eta benetan kontutan hartzeko demora. Sorterik onena, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Arostegi jaunaren hausdarketa, azkarra. Bai. Oain momentua da estropada jarraitzeko, referentziak emateko. Hemen galiziarrak! Oazen tirango mutilekin! Arriba! Arriba! Venga, boya! Arriba zerrenkaz ez dira gauza asko aldatu, Txandako, horrezko txandako favoritoen artean. Hori da, tiran sufritzen orain kanpora. Eta nioen David Alvarezek, arriba esaten duenean, esan nahi du, arra una bukaeran, gora botatzeko. ¡Listo!
Zabal Xabar, 15:29. San Juan baino 16 okerrago, eta Urdaibai 22 azkarrago dator. Ontzi pare bat. Bermeotarren alde. Hori da. Baina hori ez da asko, eta bueltan Oparian asmatu egin behar. Eta hor giroa, irudipena daukat, Mikel, zikintzen ari dela. Petraltzen edo... Bai. Ilunago ikusten dugu gainera itxasoa bera ere. Eltza. Hor dator hori. Babost eta 16. Ia, 17. Referentziak Urdaibairen alde. Hori bi, Hondarribiri 3, Tirani 22. Bita 3 segundo, barrura, 5 minutu faltan hori ia ez da ezer. Ez da ezer, rolatu bat. Hori jo San Juani, 6 atera dizkio. 20 izan du. 20rekin helduko gara. Hor garbi ikusi da, nola gurutzatu diren Urdaibai eta Orio. Eta orain, Urdaibaiko baborrak palada kontatzen. Pentsatuz, 20 palada jotzen baizkit, Orioren denboretan nago. ¡Y acaba! ¡Ay! ¡Listo, Zulaika! ¡Sigue Abur! Parean dira ba. ¡Sigue Abur! Urdaibai eta Orio. 15 eta 16 markatu du. Oriok. Bat gehiago Urdaibai. 15 eta 17. Azken luzean, Poparian asmatzen duenak. Are gera mago du. Hortxe du bandera, jaun Andreok. Oriok 15 eta 16. Begira olatu, hor olatu hartu dute. Ea Hondarribi. Urdaibai baino 3 segundu moteltxeago Hondarribi. Urdaibai eta Orio parean. Orain segundu bat Urdaibiren alde. Hor dago, dena zabal-zabalik ibo. Bai, eta Hondarribiak lehenbiziko luzea egin du aparta. Gero besten denboretan dabil, baino lehenbiziko luzean puskatu duen bezala, gero esku lortzun momentuz puskatea. Argi, adek erakuzaldiak Gipuzkoako txapelketan eman zuten barrura ikeragarria. Oso ondo. Ikeragarria eman zuten eta. Ia minutu erdi hori joan. Bada, ikeragarria eman zuten orduan. Eta liderrak dira. 15 eta 20. Beraz, jaun Andreok, 3. ziabogako erreferentziarik onena, Oriotarrena 15 eta 16, Urdaibaik 15 eta 17, Hondarribik 15 eta 20. 3 segundutan hauek, San Juan 6ra. Hortxe bandera. Eta orain erreferentziak berriro Bermeotarrenak. Bermeotarrak oso ondo etorri dira, bigarren luzean. Eta orain ere, hartua du Aranberrik olatu bikein bat. Hori 5, Hondarribiri 5-6, Tirani minutu erdi. Hauxe daba estropadako unea Bermeotarrentzat, Horren txari dira tarteak zabaltzen eta. Hondarribi 7-8 Lengoan ere urruti bilita gero errekuperatu egin zen Euskadiko txapelketan. Ea ba. Baina oraindik asko falta da, pasaden astean ere esan genuen. Nahikoa da bat, olatu zuluan geratzea trabez ezinikan, eta besteak olatu egoki bat hartzea, iraultzeko segituan egoera. Hemen, hankazartzeko arrisko handiak gubilo dugu. Horia, begira. Estriborrankekoak nola lagundu dion Bermeotarrak, patroiari. Hondarribi 9 momentu honetan, Urdaibai ongi dator. Hori 4, Hondarribiri 7 orain. Hondarribia errekuperatu da olatuarekin. Oriok orain olatu, 3 segundura jarri da Orio. Euskadiko txapelketan bezala ikusten ari gara, laugarren luze on bat, Francis González Etxabarri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Oso borrokatua bai behintzat. Bueno, horrera bakitzen dire estropadak, bueltatan, bigarren buelta guk ez dugu oso ona egin Euskadiko txapelketan bezala, ea laugarren luze honetan hobeto egiten dugun eta gai garen hurbiltzeko. Eta gainera badirudi baldintzak narrastu egin direla, Bai, ala da, badirudi aize gehitxo dagoela, olatua pixka bat hautxiagoak, baina, lauak, hemen gauden lauak
baldintza berdina ditugu, beraz hor egin behar da. Eta kaso, gaizki ohituta ginen, Hondarribi hainbeste garaipen lortu izanagatik, ez da? Bueno, nik garaipena baino gehiago nik ikusten dudana da egiten dugun lana. Gu posi gaude egindako lanarekin eta garaipena bat atoz horrekin batera, eta bueno, lana ez dugunean hain ondo egiten, ikusten da beste gaurrek efaten diren. Izan ere, gainera marka handia zan, 7tik 5. Hala da, hasiera ikaragarria, eta bueno, agian hor ikusten da, ese meritua duen hemen irabaztea, hemen dator Orillo! Sorte hor! Hemen dator Orillo! Ikaragarrizko luzea egiten ari da Urdaibai. Hondarribi bederatzi, hori 15, Tirani 32. Ikaragarri dator Bermeo orain. Orillo! Egira, Orillo! Orain asko galduta. 26. Erne, San Juan darren denbora. Orain du balioa. 20-5 San Juanek. Eta Urdaibai Orio baino 16 bizkorrago dator. Hortik kontuak ateratzeko. 6 segundo. 5 segundo Urdaibairen alde. San Juani. Banderari begira. Banderak asko balio du, baina hemen tartean zenbat arraun elkarte sartzen diren. Eta zenbat puntu doazen, horrek ere Bermeotarrentzat ikaragarrizko garrantzia du. Hau da etorri Urdaibai, Hau da etortzea hau. Bai, hobetuko dute San Juanena garbi. 19 eta 58 Urdaibai. 19 eta 58. Zorionak Bermeotarrei, hori estropada Jaun Andreok, eta Hondarribia Bermeotarrekin kronoa ikusi nola duen, 12-13 gehiago. Ikaragarrizko lana eta gauzak horrela badoaz, Urdaibaik Hondarribiri 15 sartzen badizkio, Hondarribi 4. postura edo joan daiteke. Bueno, zelkapen nagusian, puntu batzuk urratu ditzake. Hondarribia orain, erlojupeko lanean, Urdaibai asko ibili da poparian, ikaragarri. Azken luzea aparte egin dugu Bizkaia. Hor dator, liderra, Ama Guadalupeko atrainerua, 81 puntu, zailkapenean. 7 jardunaldi jokatu eta 5 bandera irabazia ditu Hondarribia. Begira, gaur Urdaibairentzat Jaun Andreok bandera, 19 eta 58 bandera Bermeotarrentzat, eta begira hortxe Hondarribia 20 eta 17 Orioren atzetik 5. postuan Hondarribia. Denboraldiko makalena, esango dugu, teknikoki datuak hartuta horrela da, hausnarketa haiek egingo dute, baina Urdaibai, San Juan 2. 6. Urdaibai bandera, Kaiku 3. 11. Orillo 18. Ea, bideo finish aztertu beharko da, hor eunenekoa daude Orio eta Hondarribiren artean, oso garrantzitsua, izan ere bihar txanda ezberdinean, bigarren txanda joango litzateke Hondarribia. Baiezkoa, balekoa dela zelkapena esaten didate, Jaun Andreok, pantailetan duzuena da ofiziala, Urdaibaik 19-58, San Juan 20-05, Kaikuk 20-9, Orillok 20-16, Hondarribiak 20-17, 4 puntu jandizkio gaur Urdaibaik Hondarribiari. Ea zer dioen Bermeotarren presidenteak zara. Hemen daukat Agustin Aranburu oso posik, zorionak Agustin, Eskerrik asko. Habéis comido 4 puntos en la jornada de hoy en la clasificación general a Hondarribia. Qué pena de Galicia, Si no hubiese pasado aquello. Pero bueno, muy contentos. Yo creo que en la mar andamos. Siempre hemos creído que en la mar íbamos a hacer más que lo que estábamos haciendo en las rías. Y hoy se ha demostrado, ¿no? Hay unas diferencias grandes. Y mira, San Juan se ha colado la segunda tanda y yo creo que es para estar satisfechos y a ver mañana si lo rematamos en Guecho. Algo parecido sucedió en el campeonato de Euskadi, ¿verdad? Pues sí, pero yo creo que aquella fue más bonita que esta, ¿no? Al ir en línea las 4, esta, bueno, está bonita porque hemos ganado, pero a ver mañana si lo rematamos.
Zortzi puntu, Sara, zortzi puntu. Gaur, lau jandizkio, ez? Orain zortziko errenta da. Hasieran 12, orain zortzi. Ahora tenéis 8 puntos de diferencia con respecto a Hondarribia. Pues sí, 8 puntos. Hemos recortado bastante. A ver si mañana recortamos otro o no nos suman más ellos, ¿no? Para que por lo menos haya un aliciente en la liga, porque si no estaba un poquito rara. ¿Cómo vais a festejar esta nueva bandera, esta nueva victoria? Hombre, yo creo que festejamos el miércoles, ¿no? Que fue Magdalena y hubo mucha gente y hoy también yo creo que va a haber gente. A ver si vamos rápidos para allá, porque solemos salir tarde de las regatas y llegamos muy tarde al pueblo. Pues no pierdas más tiempo. Gracias, Agustín. Venga, eskerrik asko. Irri Fartxo Aramuru jauna, baita mutilak ere, ze horruak hor Bou Bizkaia traineruan, gaurkoaren ostean, liga orainik errenta handiarekin du Hondarribiak, baina hurbildu eginda Urdaibai gaur egun oso borobila izan da Bermeotarrentzat. Hori da, bandera irabazi duelako, 4 puntu jandizkiolako, eta batez ere harrigarri dagoeneko hauekin ez gara harritzen, baina azpimarragarria egin duten azken luzea, hori eta Hondarribiari azken luzean gero aztertuko ditugu, baina hori azken luzean 19 segundu sartu dizkio, eta Hondarribiari 16 segundu azken luzean. Ikaragarri etorri dira eta ikeragarri etorri da azken luzean. Gora joan da ekialdetik. Bueno, ea nolako hausnarketa egiten duten Hondarribiarrek gaurko estropadaren ostean. Denboraldiko emaitzarik askarrena, Frantziz, gaur hemen nokan, zenolako balantza egiten duzue? Bueno, esan, gu bageneukan aukera horrelako utxen bat egiteko, ez? Badirudi ez dugula gure eguna izan, batez ere bueltako luzeetan, ez? Kanporaka hainbestean joan gera, lehenengo luzea oso ona, hirugarrena ere hainbestean, eta bueltan ikuste dut utxe egin dugula. Bueltan, denbora, segundu asko galdu dituzue, 5. tokiraino gaur, eta bigarren txandan ikusiko dugu Hondarribia, kaso pizka bat, ezkeunden ohituta ez da. Ez, egia esan ez geunden ohituta, orain arte orezko txanda guztia jokatuta genituen, eta ikusi behar dugu, ez? Bigarren txandatik ere ikusi ditugu banderak irabazten, eta beti, gu morala behintzat hor goian dugu, ez? Badakigu gauzak ondo inezkero gai garela oso azkarri biltzeko, demostratu dugu orain arte, eta bihar beste egun berri bat behatzen den. Eta sailkapen nagusian Urdaibaik tokia eskatzen, ez da? Bagenekien, ez, denboraldi hasieran, arerio gogorra izango nuela, bai Urdaibai, bai Orio, eta badakigu talde handia direla, eta edozein egunetan hor daudela, ez, zure parean eta zure aurretik, beraz, gu pazientziatik jarraitu behar dugu lanean, eta, ea ondorio onak datozkigun. Sorterik onena biharko, Frantziz. Eskerrik asko. Patroien zelkapenare hementxe duzue jaun Andreok, gaur Irakoitz Etxeberriak 3 puntu, Gorka Aranberrik 2, Karpinterok Zierbenakoak 1, zelkapen nagusian Irakoitz Etxeberriak 15, Zurinagak 9, Ormazabal eta Endika Perez San Juan Darrek 7, eta hortxe doa, hain zuzen Irakoitz Etxeberria, berriz ere, Lakaixak eskainitako Maiot horren bila, patroien zelkapenean goi-goian direlako, eta hori da orain hartuko dutena, eta atzean zain Bermeotarrak ikusten ditugu. Bermeotarrak bandera hartuko dute, eta zailkapeneko lidertza konfirmatzeko Hondarribiarrek kolore horia, beraz Maiote manaketa joango da, eta bien bitartean Ibon gure hausnarketatxoa egingo dugu. Urdaibai poparian ikaragarri ibili da gaurko honetan, eta ligan jardunaldi honen atarian 12 puntuko altxorra zuen Hondarribiak, orain 8. Hori da, eta 8. estropadak gaur izan da, oraindik falta dira estropadak. Asko, eta itxaso zabalekoak ere bai. Horrek esan nahi du, ligak biziri jarraitzen duela. 8 puntu, gaur 4 jandizkio, eta lehen ere aipatu dugu, orain ere bai, benetan azpimarragarria, Urdaibairen azken luzea. Txanda igualean, Hondarribiari 16 segundu kendu dizkio, 5 minutu eskazean, eta hori 19. Pentsa nola etorri den azken luzean, Bou Bizkaia. Hemen da zelkapena. Hondarribia 89 puntu, 5 bandera irabazi ditu, Urdaibaik bigarrena du gaur, 81 puntu. Hirugarren Orio, 77rekin, garaipen 1. San Juan, 4. 72 gaurkoari esker, San Juan, gaurko puntuek badute hor balioa, begira non kokatu den 4. Joseba Fernandezen taldea.
Tiran 5. 6. Kaiku, 7. San Pedro, 8. Kabo. Kaborentzat, bai, astean zehar irabazi dute Bilaxoanen Galiziako txapelketa, baina aurreko astegura etzen ona izan, eta gaurko eguna, Santillo eguna ere ez. Kaborentzat ez da ona izan, eta zelkapenean bera etorri zaigu. Astillero 9. Zierben 10. Eta berandu heldu diren ikusleentzat, beste albistea, gaur San Bertolameu ez da izan azkena. Gaur azkena Portugalete izan da, eta San Bertolameuk 9 puntu ditu, Portugaletek 16 zelkapenean ibon. Hori da, eta goitik esaten badugu, liga bizirik dagoela, Hondarribiak Urdaibairi 8 puntuko aldea bakar daukalak Hondarribiak Urdaibain alde, betik Portugaletek San Bertolameuri 7 eta gaur desente azkarrago ibili da, gaur denborak eta aztertuta 9 segundu jandizki orlokupekoan, eta honik dudik ez izan, San Bertolameuri auspoa ikeragarri emango diola. Eta hauentzat ligaren erdia joan da, guztira 19 estropada dira, kendu azkenengo biak, Kontxaren osteko biak, 17 dira, eta 17 horietan egin behar dute lana Portugaletek babesteko 11. postua, eta San Bertolameuk mirariaren bila, aldaketaren bila, azken postu luzteko gaur bezala. Baina, eta esan ibon. Ez, nioen duela 3. 4. jardunaldian Malagan ikusi genuen eta gero Galizitik bueltan, pentsa ezina zirudien, Meirak gaur dagoen egoeran, Porturekin alderatuta behintzat egotea. Hemen dira bermeotarrak, Bou Bizkaia ontziko protagonistak badoaz arduradunen ontzira, eta hori posa barrenean, Salsamendi ez da, aserre izango gaurko honetan, eta patroiak gaur galoiak erakutsi ditu. Ikeragarriak, mutilea gorka Aranberri, ez du orain gut deskubrituko badakigu, maixua dela, beste batzuk ere badira, baina berarekin ibili direnek, esaten dute, ez geuk, berarekin ibilitako arraunlari handiek, nola gobernatzen duen barrura mutil honek oparean, gaur bezalako kiroarekin, eta gaur ere, berriro demostratu, azte bikaina, momentuz, Bou Bizkaiarentzat, oraindik biharko estropada falta da, azte azkenean ikusi genituen estropada bukatzen beraien artean, tentsio handiarekin eta bar, normala izaten da, alako estropadarekin, alako eguraldiarekin, gaur begira nola ospatu duten. Irudi honesekin eman nahi diogu amaiera emanaldiari, badoaz bermeotarrak, Nojako banderaren bila, bandera zuri berdea Kantabrian gara, Nojako hondartzen inguruan jokatutako bandera, eta bermeotarrek gaur festa ikaragarria izango dute herriak kirolarientzat, ez da hurrengo egunean goizean goizibili behar estropadarako, eta ez da festa girorik, baina auspoa emango dio, zalantzari gabe, Jon Salsamendiren kuadrilari gaurko garaipena. Euskadiko txapelketa handia izan zen, baina gaurkoa garaipenaz aparte erakustaldia izan da. Orduan bigarren luze ikaragarri egin zuten, baina amaitu justu. Irabazi bai, baina justu. Gaur ordea era batera lortu dute bandera. Nagusi, eta bestea, aipamena besterik ez ere San Juan darrentzat. Bigarren gaur, eta orain arte 4 handi aipatzen genituen, ez dakipa, 5. handi bat ere, ez ote dugun, aipatu behar, gaur 7 segundura, eta estropada bikaina egin dutelako San Juan darren. Eta San Juan darrek arrobilan handiarekin ontzia hor goian, eta horrek balio ikaragarria du. Honek ez du esan nahi, beste handiek ez dutela egiten arrobilan hori, baina ikusten baditugu zerrendak, argi dago, nola ari diren lanean San Juan darra. Banderarekin Jaun Andreok, hortxe dira bermeotarrak, txapela Aranberrik ikusi, bolo bera, horrek du posa. Horia. Petralduta bukatu zuen, normala da, askotan asteazkenean ikeragarrizko petraldiagin begira. Odolberoa da, bera. Ikusi, txapela bere buruan, Hori da. Gaur, Ase posa hauena, Hortxe du txapela. Eta sailkapena ikusten dutenean, Hondarribiak 89 eta guk 91. Erne, ea rauna gora. ¡Prepararemos! Abixo eman du gorkak. ¡Gora raunak! Zorionak bermeotarrei hortxe da. Jaun Andreok estropada haundia egin dute, asko etorri dira, poparian erakustaldia eman dute, eta zalen
txalo sorta hortxe, egia esan piztualdi galanta eman diote jaun Andreok San Miguel ligari. Gaur egia esan asko aldatu dira gauzak. Hemengo baldintzak ikusita pentsatu dugu, lantzagiroa eta estropada bikaini ikusi behar dugu, eta erlojupekoa azkenean, erlojupekoarekin gozatu dugu baita ere, haundia izan delako gaurko lehia, Ibon. Oso handia izan da, batez ere nola defendatu diren treneru handiak, guztiak hiru txandetan ikusi dugu, nola ibili diren. Penarekin joango gara, gaur estropada harrigarria ikusteko moduan ginelako, baina, bestelako ikusi dugu eta honekin konformatu beharko dugu. Eta bihar, Mikel, Getxo eta ura ere, lantzatokia da ura ere. Alaxe daba. Ea zer dien Zaragandara gure lankideak, bermeotarrak benetan zeruan ditugu. Pentsatzen dut festa ikaragarri izango dutela gaur. Armailan ere antzemango zen, ezta? Aranburu eta bere laguntzaile denak posik. Posik, oso posik, Mikel, gaurko garaipenarekin, batez ere Hondarribiarekiko aldea handitu dutelako. Gogoratu behar da baita ere, nesken lehiari dagokionez gaur San Juanek lortu dela garaipena Zumaiaren aurretik, beste behin ere Euskotren Liga honetan berdintasun handia ikusi digu gaurko estropadan, eta gainontzeko ligak aipatzen hasita baita ere, badakizu hemen aipatzen ditugula, Galizian KE bat eta KE bi ligetan ez da aldaketarik izan sailkapen nagusiari begira, Amegrobek eta Getariak eta Castrok eskuratu baitituzte garaipenak gaurko honetan. Esan behar da, baldintzen ondorioz aldatu behar egin dela estropada eremua, eta hemen ere, ez da tentsiorik izan gaurko honetan, normal jokatu baitelako ordezkarien armaia honetan baita ere, Mikel, eta bihar, Getxon, hortxe gonbita. Ederki, bihar eguerdian Portu Zarraren parean izango gara, Getxon, Getxoko ikurrina izango dugu eta zuzenean. Bihar gehiago, liga bizi-bizirik, Ibon. Bai, antxe izango gara, Getxon. Eskerrik asko ikusentzuleok eta ondo bizi, bihar arte.